política como no se había dado en toda la historia de la democracia. Maribel Bakero bozeramaile jeltzaleek egindako galdera bati erantzunez egin duala Espainiako gobernuburuaren lehentasunak zeintzuk diren eta legealdia amaitu arte aritmetika parlamentario gaizto honekin nola heltzeko asmoa duen galdetuta. Guzti honetan, Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkide eta programa arduradunak asteazken honetan adierazi duenez, EAJaren eta PSren artean sortutako zaratak ezegonkortasun handia sortzen du eta lasaitasuna eta inteligentzia politikoa eskatu ditu garai zail hauetan herri honi irtenbideak eskaini ahal izateko. Ikamika horiek legealdi honetan oso agerikoak izan direla. Eta gero eta agerikoagoak eta gero eta intensidade nahi bada handiagokoak, ez? Eta bati sortzen zaion galdera da zertan dauden ados. Eta nik askotan izan dut, olako polemiken arira, honek hipoteka bat suposatzen duela eta mugak ezartzen dituela, herri honek aurrera begira dituen eztabaidatan eta burutu behar dituen politiket. Memoria kontuei begira memoriaren bizikidetzaren eta giza eskubideen institutuko zuzendari Alberto Alonsok asteazken honetan irakarri duenez, Gogora Institutua material didaktikoak lantzen ari da frankismoari zilegitasunak kentzeko, izan ere irakasleeko hartarazi dute gazteen artean diskuntso antidemokratiko argiek aurrera egin dutela eta kezka horri erantzun nahi diolakoak. Han sido una mirada a un pasado muchas veces sucio e incómodo, pero siempre intentando extraer un análisis detallado de sus consecuencias. El mero hecho de hacer este tipo de ejercicios de divulgación supone, de facto, un reconocimiento a las víctimas que han sufrido diferentes vulneraciones de derechos humanos. Eta bestalde Belpozu eta EH Bilduko diputatuak Jurramendiko 1976ko gertakarien inguruan egindako galderei erantzunez, Espainiako gobernuak frankismo berantiarreko biktimak erreparatzeko formulak bilatuko dituela ziurtatu du eta sekretu ofizialen lege berri bat aurrera ateratzeko konpromisoa azpimarratu du Ángel Víctor Torres. Y viene el compromiso del gobierno, señoría, de que haremos todo lo que esté en nuestra mano para que caminemos con respecto a una ley de secretos oficiales que debería ya estar aprobada por parte del Congreso de los Diputados y buscaremos los mecanismos que sean suplementarios para poder dar respuesta a un acto de justicia que es esa reparación a todas las personas que fueron víctimas de terrorismo, como digo, tanto en el franquismo como el tardofranquismo. Es una cuestión de justicia. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Ez dirudi arazorik dagoenek, Euskal Herriko errepide sarean. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzaren askotik. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizpartean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, hodeiak beti ere ugariagoak izango dira lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, eta bertan oraindik euri zaparradaren bat edo beste izango da, ekaitz kutsukoak izatea baztertu gabe. Ondoren eguerdi aldera giroa lasaitu egingo da lurralde osoan, baina arratsaldean hodeiak ugarituko dira eta berriro ere ekaitzetara joko du. Zaparradak han-hemenka emango dira eta lurralde osotik sakabanatuko dira, tarteka ekaitza joko du, baina beti ere aukerarik handiena ekaitz hauek lertzeko Pirineotan izango da. Hala ere atzokoekin alderatuz eta ekaitzak ez dira hainbesterainokoak izango. Haizeak egotik eta bizi xamar joko dugunaren lehen zatian, bigarrenean iparraldekoa nagusituko da. Temperatura minimoek gora egingo dute, 11 eta 16 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurian 20 eta 24 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean emango dira, altuenak aldiz, herriberan. Eskerrik asko Iker, goizeko 7 eta 5 minutu. Maiatzaren lehenean langileok eragin. Etxe bizitza eskubidearen alde, kalitatezko zerbitzu publikoen alde, soldata eta pentsio duinak defendatzeko, maiatzaren lehenean, kalera, mobilizazioak eskualde guztietan, langileok eragin, lan eta bizimodu duinak langileontzat, maiatzaren lehenean, mobilizatu, LAB, Euskal Sindikalismo eraldatzailea. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.
Goizeko 7 eta 6 minutu pasatxo ditugu, osteguna dugu eta Tarrabia eta Legazpi alderakoaz, Patxi eta Alonso egunon. Egunon. Bai, egunon. Bueno, aspaldi elkarrekin hitz egin gabe, heldu gara ostegunera ere, zer modu zabiltzate? Bueno, oki, ea asteburuaren esperoan eta, bueno, lasai, ja, astea ja egin dut, eta, bueno, ja asteburu egokitzen zaigun. Hori da. Ea eguraldiak aguantatzen duen, Alonso, zuk baduzu astebururako planik? Ba, bai, eta okorrena da, estargarekin izurratutan dagoela. Ai, bai, asteburu honetan Legazpiko jaiak dira. Begiratze ondo. Gaur azten dira, arratsaldeko 7 txupinazorekin, eta astelena arte, astelena barne, Legazpiko jaiak dira Santikutx, eta da maiatzaren 3an, eta bueno, gaurtik hasita, jaia, eta ia normala denez, eguraldi txarra, edo euria bintzat. Bueno, egia da hori apirin maiatzean eta ohikoa izaten dela, ea eztarriak aguantatzen dizun, Alonso, momentu honetan, euririk bada Legazpin? Ez, euririk ez, baina, bueno, egon da gauean, kaitzak, euria, 12-13 grado egiten du, eta zerua, bueno, hodeiarekin, baina erdi estalita. Alde batean iparraldera estalita eta ezgorri aldera, hegoaldera, argitasunak ikusten dira. Eta Patxia, Tarrabia aldetik, eguraldi gora beratxu ere gaurkoan? Bueno, Tarrabian 13 graduko temperatura dugu, zerua estalia, arteka zaparradak botatzen ditu, une honetan euria ari du, eta hegoaldeko haizeak jotzen du, baina, bueno, uste dute egun polit bat datorkigula. Ea horrela den ekaitzak aipatu ditugu, eta egia da, asteon hori ari dela izaten, eguraldiaren titular nagusia, ekaitzak ezakite Gipuzko eta Nafarro aldetik, baina hemen Bizkaian behintzat, eguna amaitzearekin batera, zaparradak hasten dira eta zer nolakoak gainera, atzo arratsaldean behintzat Lekeition, ematen zuen, gane-ganean geneukagula, egun argiz eta kriston tximistak eta trumoiak eta zer izan zen hori, eta ohikoa izaten da, horrelako ekaitzak eta ekaitz elektrikoak daudenean, argia joaten da, eta begira gaur ni esnatu naiz Lekeition, portu guztia eta aldezar guztia, argirik gabe linternarekin irten behar izan naiz etxetik, eta horri, bueltak ematen ebilela, esan dut, galdetuko diet Alonso eta Patxiri, ea, bereien herrian eta etxeetan argia joaten denean, ea, ze estrategia dituzten bereiek, ze atzo arratsaldean adibidez Lekeition argia joan zen momentu batez, eta orain dela gutxi joan naiz ni bizitzen nagoen etxera bizitzen, eta ez linternarik, ez kandelarik, eneukan ezerrez. Eta hasi nintzen horrela apur bat improvisatzen, baso bat jarri mugikorreren linternaren gainean, eta interneten ikusten diren kontu kurioso horrek, originaletik baduelako jendeak ere, zuek zer egiten duzue? Bueno, egun telefonoarekin moldatzen gara. Gaur telefono gehien dute linterna eta hori piztu eta kitxo. Baina, hemen hainbeste, izan dira trumoiak eta tximistak eta baina, argirik ez dute faltan somatu nik behintzat. Eta, apirilean gaude eta ekaitzaren bat ere, ekaitzaren bat bota behar du, nahiko lasaia izan da hilabetea. Eta, azkenian, apurra esateko, ekarri ditu ekaitzak eta euria. Alonso, zuk baduzu horrela originala den estrategiarik? Esango dizu, zeren azkenean, pilak, linterna bila juten zarenean, normalena da, pilarik gabe egotea. Egortuta behintzat. Gero, argizariak, etxean baditugu, baina horrela usainarenak
erabiltzen direnak usaina emateko, baina ez ditugu pizten. Eta azkenean, Patxik eta zuk esaten duzuen bezala, mobilarekin alde batetik bestera, eta jazta okerrena da, suposatzen dut, zuretzat elektrizitaterik gabe, gosaria, ezin hartu. Torrena ez, baraurik lanera. Hori da. Orainari naiz kafetxo bat hartzen zuekin hitz egiten nagoen bitartean, onartuko dizuet. Honekin. Eskerrik asko. Bai, begira, niri bururatu zitzaidan atzo arratsaldean, gehia da gaur goizean, etxetik irtetzera nindoan erako, egon dela argia, Baina atzo arratsaldean, ilunetan naiz egongo eta jarri nuen, eta bururatu zitzaidan, hori esan dizuedana mobila, buelta eman da mailo baten gainean, eta linternaren gainean baso bat. Eta egia da, horrek funtzionatzen duela, enuen espero, Gogoratu nintzen horrekin, badakizue sare sozialetan eta interneten eta viralizatzen diren bideo horietako batekin gogoratu nintzen. Eta ematen du argia, egiten du horrela lanpara txikitxo bat izango balitz bezala. Eta beraz, kontuan izan dezazuen ere zuek horrelako egoeraren batean bazaudeten noitzait, egonda ere, ikusi izan dut inoiz ere, ezakit zuei bideo hau heldu zitzaizuen, horrela argiri, herri bat, argirik gabe geratu zela, denbora luzez, pare bat egunetan, eta jendea irtetzen zela kalera gabonetako argiak jarrita gorputzean zehar. Nik ez dut olakorik ikusi, baina, esan duzun asmakizuna, izan daiteke, hori, ez da egite aldabaki bat, aurrera egiteko. Gero arazoa, argindarrik gabe egonda, mobila bateria gabe geratuta ere, arazoa berdin mantenduko dela. Bai, baina, horretarako, ni behintzat iaia kotxean, etxean, dauzka kargadoreak, eta horiek filak baino gehiago irauten dute, edo behintzat ez dira hainbeste erabiltzen, orduan mantentzen dira, eta jartzen da filarekin. Mobilarekin, markatu. Zuaitzarena prebisorea, Alonsoni, horretan desastre samarra naiz. Esan duzu, Legazpiko jaiak gaur hasten direla, eguraldi ez dela oso ona espero, giroa seguru izango dela apartekoa. Esango nuke, joan den urtean esan zen dela, tanborra da izaten dela nagusi Legazpien jaiotan, edo kertzen ari naiz? Ez, maiatzaren batean txerindulari, afizionatuen artean, Espainiako kopako ez dakizen bat urte darama, ni beti izaten dut, kale nagusia, moldatu zan bereziki, egun honetarako. Bihar maiatzaren batean, beti dago txirrindularik txapelketa, eta moldatu zan, egokitu zan, hor helmuga edukitzeko. Eta hori da alde batetik importantena, eta gero helduen danborra da dala, maiatzaren bian gauean, eta gero maiatzaren 3 arratsaldean umeen danborra da. Eta, gero espatadantza baitara da, maiatzaren 3 eta urrengo igandean, Mirandaolan horregatik sortu zen Legazpiko jaiak 1580an, Mirandaolaren mirariagatik, beste egun batean hitz egingo dugu horri buruz, eramaten da gurutze txiki bat, hemendik araño prozesioa. Ferrariara. Horiek dira gehien bat gauza nagusienak. Begira, egitekorik egongo da beratzea, asteburuan Legazpin. Goizeko eta laurdenetara heldu gara Patxi eta Alonso eta gaur ere labur hemen utzi beharko dugu. Alonso gozatu jaiak eta zaindu eztarria, eta Patxi, zuk ere aprobetxatu asteburua. Datorren astera artea. Datorren astera arte. Zaindu eztarria, Alonso, hartu estia. Horrekin nabil, gozok estiko karameloekin nabil, hor, hartzen, zaintzen zaidan.
Oso ondo. Ale ba, asteburu on. Berdin. Goizeko 7 eta 16 minutu ditugu eta nazioartean jarriko dugu begirada momentutxo batez, izan ere Gazako bake kontseilua delakoa eta Egipto, Katar eta Turkia bitartekariek Ameriketako estatu batuekin batera Gazako fakzio palestinarrak batik bat Hamas armagabetzeko proposamena aurkeztu dutelako. Proposamen berberak su-eten akordioaren bigarren fasea garatzeko baldintzak ezartzea aurre ikusten du lehenengo fasetik Israelek egunero urratu duen arren. Egoi Belategi. Israelek su-etenaren lehen faseak aurrikusitako marra gorri guztiak urratu ditu egunero. Gaza bitan zatitu eta bere soldaduek praktikan honen zati bat okupatuta dute. Zertxo bai tarindu den arren blokeoak dirau eta ez daude zerrendan sartzen ari akordiak aurrikusitako elikagai, medikamendu edota erregai kopurua. Eta batez ere, su-etena 2025ko amaieran indarrean sartu zenetik 10 lagun ere ditu armadazionistak tiroz ala bombez. Hala ere akordio horren sustatzaile nagusiek bake plana aurrikusi bezala garatzen jarraitzeko baldintzak ematen direla diote, beti ere exigentziak alde palestinarrari eginez. Estatu Batuek eta Israelek sustatutako bake kontseilua deiturikoa eta Egiptok, Katarrek eta Turkiak osatzen duten talde bitartekariak bake planaren bigarren fasean ezartzeko prozesua abiatzeko moduan dagoela jakinarazi dute lehentasun argi batekin. Hamas mugimendu islamistaren armagabetzea. If Israel is no longer under threat, there is no reason to deny the Palestinian people self-government. If the Palestinians know that this is an attainable objective, dependent on their own efforts, there is every reason to pursue that objective peacefully. Astunetan bertan baikortasun oso zitzegin du Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluan bake kontseiluko ordezkari eta Erresuma Batuko lehen ministro ohi Tony Blairrek. Irakeko gerra babestu zuen Blair berberaren arabera, Israelek ez badu bere segurtasunarekiko mehatxurik ikusten, estatu zionistak ez du arazorik edukiko palestinarrei burujabetasuna aitortzeko. Eta palestinarrek euren helburuak politikoki lortu aldituztela ikusten badute, ez dituzte armak beharko eta guztiok egongo gara baketik gertuago, hala dio Blairrek. Horixe da Hamasen armagabetzeari ekiteko argudio nagusia, Israeli gauza bera exigitu gabe euren arausteak aitortzen badituzte ere. Gaza is the test for all of us, whether we repeat the history or we change it. Gazan nazioartearen bakezaletasuna jokoan dagoela ohartarazi du Blairrek bake planaren fase berriari ekitera deituz. Donald Trump estatu batetako presidenteak palestinar lurralderako diseinatutako bake planaren implementazioa osatzeko bide horri bat da aurkeztutakoa 15 punturekin. Iturrion arabera proposamena Israeli ere helarazi zaio eta Kairon bilerak egite aurreikusten da eztabaidatze aldera. Negoziazio erronda honen helburua alde guztien erantzunak ezagutzea da erresistentzia palestinarraren alderdi guztiak barne. Hamasen jarrera ofiziala barne kontsulten ostean zehaztuko da. Dokumentuak aurreikusten du nazioarteko egonkortze indar militar bat edatzea Israelek kontrolatutako eremuen eta palestinar batzorde nazionalak administratutakoen artean. Indar horrek armen inventarioaren eta operazio humanitarioen prozesua babestuko du, baina ez du polizia lanetan parte hartuko. Israelgo indarrak pixkanaka Gazako mugaran zerretiratzeko palestinar fakzioen armen inventarioaren mende egongo dori beti ere Israelek nahi baldin badu. Soilik puntu horretatik aurrera edukiko luke nolabaiteko burujabetasuna Gazan agintzeko sortutako batzorde palestinar teknokratak eta Hamasen presentziarik gabe beti ere. Bien bitartean 33 urteko paramediku gazatar bat hildute asteazken honetan zerrendako ipar-mendebaldean egindako drone eraso batean bertako hedabideek zehaztu dutenez. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidentea bere alderdiaren eta EAJaren arteko tentsioa baretzen saiatu da. Aitor Estebanek PSOEko ordezkariekin asteazken honetan egitekoa zen bilera bat bertan bera utzi ostean. Itxaso Leon, konta iguzu. Sánchezek EAJarekin izandako krisia murriztu nahi izan du Kongresuko kontrol saioan, alderdi jeltzalea goraipatuz eta oposizio eraikitzailea eskertuz. Baita legegintzailea bere konpainia onarekin amaitzeko eskua luzatuz ere. Por supuesto que quiero compañía y además
buena compañía como la del Partido Nacionalista Vasco. De hecho, fíjese, señoría, que bajo este gobierno creo que se ha dado un impulso a las transferencias y al cumplimiento del Estatuto de Gernika como no se había dado en toda la historia de la democracia. Y no con asuntos menores, sino con asuntos de calado, con asuntos de enjundia, que efectivamente ahora implican un desafío en su gestión por parte del Gobierno de Euskadi. Maribel Bakero bozeramaile jeltzaleak egindako galdera bati erantzunez egin duela Espainiako gobernuburuaren lehentasunak zeintzuk diren eta legealdia amaitu arte aritmetika parlamentario gaizto honekin nola heltzeko asmoa duten galdetuta. Usted sabrá cómo quiere llegar hasta la convocatoria electoral, si quiere compañía o no, presidente. EAJak Espainiako gobernuko ordezkariekin asteazken honetan bertan egin behar zuen bilera bat, PSek bere sare sozialetan argitaratutako txioaren ostean bertan bera utzi eta biharamunean iritsi da galdera Kongresuko osoko bilkurara. Sánchezek asteko adierazi du bere gobernuaren lehentasunak direla, haztea, enplegua sortzea, hazkunde hori langileen klase ertainaren artean banatzea eta eraldaketa digital eta energetikoei aurre egitea, baita munduan bakea eta egonkortasuna bermatuko duen ordena aldean iztuna defendatzea ere nazioen oparotasunaren berme gisa. Horretarako aritmetika parlamentarioa Zaragoko gauza asko beharko dituztela esan du hala nola interes orokorrean eta ez alderdikoian pentsatzen duten oposizio politiko eraikitzaileak. Más allá de eso, señoría, lo que sí que le puedo decir es que para lograr todas esas prioridades, uno, necesitamos diálogo, y yo agradezco el diálogo y la posición constructiva del Partido Nacionalista Vasco. Necesitamos consistencia, porque muchas de estas transformaciones exigen tiempo, y necesitamos también posiciones constructivas. Y yo agradezco al Partido Nacionalista Vasco siempre tener esa posición constructiva. Espainiar presidenteak aitortu du hori guztia lortu dutela EAJaren eta beste talde parlamentarioen babesarekin eta eskerrak eman dizkie jeltzalei oposizio konstruktibo horregatik. Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkide eta programa arduradunak asteazken honetan adierazi duenez, EAJaren eta PSren artean sortutako zaratak ezegonkortasun handia sortzen du eta lasaitasuna eta inteligentzia politikoa eskatu ditu garail zail hauetan herri honen honi irtenbideak eskaini ahal izateko. Kortajarenak horrela hitz egin du Bizkaia irratiari eskainetako elkarrezketa batean Euskal Autonomia Erkidegoko erakunde nagusiak osatzen dituzten bi alderdien artean sortutako polemikaz. Ikamika horiek legealdi honetan oso agerikoak izan direla. Eta gero eta agerikoagoak eta gero eta intensidade nahi bada handiagokoak, ez? Eta bati sortzen zaion galdera da zertan dauden ados. Nik askotan izan dut olako polemiken arira, honek hipoteka bat suposatzen duela eta mugak ezartzen dituela, herri honek aurrera begira dituen eztabaidatan eta burutu behar dituen politiket. Alderdi Subiranistaren buruzagiaren ustez euskal politikak ez du behar ez umekeriarik, ez arinkeriarik. Zein da etxe bizitzan hartuko den bidea? Denis Itsasok planteatzen duena edo Jon Insostik planteatzen duena? Zein da planteamendua estrategikoak diren gainuntzeko gaietan? Zenbateraino beraien artean dituzten gatazka horiek eta proiektu falta horiek mugatzen dute euskal politika gaintzan bestelako politika batzuk garatzeko aukera. Nik uste dut hori dena ezbaian eta kontuan hartu beharko litzakela, ez? Ematen du ados jartzen direla bi gauzetarako, bata elkarrekin haserretzeko eta bestea nolabait gobernutan mantentzeko, ez? Eta zenbat denbora galtzen den, baita ere horrelako ikamika friboloetan eta inora ez dijoazten horietan. Gaineratu du garaia dela gaiak lasaitasunez, errespetuz eta adimen politikoz lantzeko. Euskal Herria Bilduk Euskal politika gintzara serenitate pixka bat ekarri nahi dugu rigorea, seriotasuna ekarri eta nahi dugu eskuartean ditugun gai horietan tamaina eta goi mailako eztabaida politikoak eman ahal izatea. Eta memoria kontuetan murgilduz memoriaren bizikidetzaren eta giza eskubideen institutuko zuzendari Alberto Alonso asteazken honetan irakarri duenez, Gogora institutua material didaktikoak lantzen ari da frankismoari zilegitasunak kentzeko. Izan ere, irakasleeko hartarazi dute gazteen artean diskurtso antidemokratiko argiek aurrera egin dutela eta kezka horri erantzun nahi diolakoak.
Gogora institutuko arduradunak azaldu duenez lan hori 3 fasetan banatuko da. Lehenengoan artxiboko, bideografiako eta hemerografiako dokumentazioa aukeratuko da ikasgeletan lantzeko paradigmatikoena izan daitekena. Ondoren material hori irakasleekin kontrastatuko da, hezkuntza dinamiketara egokitzen saiatuz. Eta azkenik ikasgeletan behin betiko kontrastea egiteko unea iritsiko da. Han sido una mirada a un pasado muchas veces sucio e incómodo, pero siempre intentando extraer un análisis detallado de sus consecuencias. El mero hecho de hacer este tipo de ejercicios de divulgación supone, de facto, un reconocimiento a las víctimas que han sufrido diferentes vulneraciones de derechos humanos. Hala azaldu du Alonsok Gasteizko Legebiltzarrean Gogoraren jardueraren berri emateko egindako agerraldian. Bertan ohartarazi duenez, inoiz baino gehiago oroimena gainditzen duten memoria politikak beharrezkoak dira. Desde mediados de los años 40, nunca, las democracias habían estado tan cuestionadas, amenazadas a nivel mundial como lo están hoy en día. Palabras que creíamos relegadas a los diccionarios de historia, como genocidio, rearme, bipolaridad, nos vuelven a sonar como cotidianas. Hoy la palabra guerra ha dejado de ser un eco lejano, algo que solo ocurría en algún remoto rincón del mundo, y se vuelve a asomar a nuestro continente. Hoy, el odio al diferente, el señalamiento a quien piensa, siente su sexualidad o reza diferente, vuelve a extenderse en nuestra sociedad. Por eso, hoy, más que nunca, son necesarias políticas de memoria que trasciendan lo conmemorativo. Izan ere, bere esanetan ez du ezertarako balio plaka bat jartzeak, adierazpen instituzional bat egiteak, politikak gizartean sakonki barneratzeko gai ez bagara. Adierazi duenez, elementu horiek edozein demokraziaren mehatxurik handiena dira, eta beraz beharrezkoa da elementu horiek adierazteko, azaltzeko eta ulertzeko gai izatea. Eta bestaldeek Bel Pozu eta EH Bilduko diputatuek Jurramendiko 1970 gertakarian inguruan egindako galderei erantzunez, Espainiako gobernuak frankismo berantiarreko biktimak erreparatzeko formulak bilatuko zituela ziurtatu du eta sekretu ofizialen lege berri bat aurrera ateratzeko konpromisoa azpimarratu du. EH Bilduk maiatzaren 9 gertakari horietatik 50 urte beteko direla probestu du. Galdera botatzeko, zehazki Angel Victor Torres, Espainiako lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak esan du, Pedro Sánchezen gobernuak mekanismo osagarriak bilatuko dituela frankismoaren eta frankismo berantiarraren biktima izan ziren pertsona guztiei ordaina emateko justizia kontua delako. Y tiene el compromiso del gobierno, señoría, de que haremos todo lo que esté en nuestra mano para que caminemos con respecto a una ley de secretos oficiales que debería ya estar aprobada por parte del Congreso de los Diputados y buscaremos los mecanismos que sean suplementarios para poder dar respuesta a un acto de justicia que es esa reparación a todas las personas que fueron víctimas de terrorismo, como digo, tanto en el franquismo como el tardofranquismo. Es una cuestión de justicia. EH Bilduko diputatuak deitoratu duenez, gertakari horiek sekretismoz eta zigorgabetasunez beteta jarraitzen dute, biktimek eta haien familiek hainbat hamarkadatan eskatzen duten errekonozimendua, egia eta erreparazio izatea eragozten baitute. Pero de verdad necesitamos una ley de secretos oficiales que realmente abran las puertas que están cerradas. Y por eso le planteamos una ley que de verdad aclare los episodios de violencia estatal que hasta actualmente están en la impunidad y desclasifiquen todo lo relacionado para conocer la verdad y que ayude en el reconocimiento y la reparación. Pozueta, se le ha terminado el tiempo. Informazioaren aria. Goizeko 7:00 dira, guazen gaurko Gara eta Naizen editorialarekin. Europa zutan Santa Marta irten bide bila. Mundua azkar berotzen ari da eta Europa mundua baino azkarrago. Kopernikus programaren eta nazioarteko meteorologia erakundearen azken txostenaren arabera, iaz muturreko gertakari klimatikoak biderkatu egin ziren. Temperatura errekorrak nonai hautsi ziren eta bero boladak gero eta larriagoak dira, hegoaldean bai, baina Eskandinavian ere bai. Finlandiak, Suediak eta Norvegiak 21 egun pasatu zituzten
zituzten 30 graduko temperaturekin. Groenlandiak 129 gigatona izotz galdu zituen eta glaziarren desagerpenak 2.000 milioi pertsonaren ur hornidurari eragingo dio. Suteek 1.000 hektarea zituzten eta uholdeek 14.500 pertsonari kalteak eragin. El Niñok egoera okertu, baino ez du egingo. Zenbakiak gora bera antzeko lerroburuak iristen dira hilabetero komunikabideetara, aldaketa klimatikoaren datuen eta ondorioen albisteak ematea garrantzitsua da jakina, baina alarma egoera pizteko baliagarriak diren eztabaida daitekeia da. Bada garaia aurrera urrats bat egin eta ondorioetan baino fokua larrialdi egoera honen kausetan jartzeko. Izan ere, CO2 isurketak murrizteko bide horri eguneratuak daude, berriztagarriak edatzeko planak berritzen eta zabaltzen doazen bezala, baina ederki kostatzen da erregai fosilak ustearen beharra bere horretan mai gainean jartzea. Krisi klimatikoak zerutik erori den zorigaitza dirudi batzuetan, baina eragile gerriak ditu erregai fosilak, ikatza petrolioa edota gasa, ezingo zaio klimaren krisiari aurre egin horiek utzi gabe. Gauzi honi heldu diote aurrenekoz Kolonbiako Santa Marta hirian egun hauetan elkartu diren 60 herrialdeetako ordezkariek. Herrialde Hegoamerikarrak eta Herbereek antolatu dute lehenengo erregai fosiletatik haragoko trantsiziorako gailurra, eta haren barruan estatu frantsesak eta Kolonbiak erregai horien erabilera bertan bera uzteko bide horriak aurkeztu dituzte. Parisek ikatza 2030ean, petrolioa 2045ean eta gasa 2050ean utzi nahi dituela iragarri zuen. Aste artean, asmoak baino ez dira oraindik, baina larrialdi klimatikoaren aurkako ekintza parametro berri eta efektiboagoetan kokatzen du, eda dadila beraz ekimena. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Bagoazen azalak errepasatzera ere, etxetik hasiko gara egunero bezala, gara egunkariarekin Bilbao Basketen garaipena da gaurko azalean nagusi, irabazi ostean taldeak ateratako argazkia Jurok kapa irabazi du Salonikako PAOKen aurka 89 eta 74, eta bestalde titularrek dio, hizkuntza eskakizunei buruzko adostasun zaila EAJaren ezezkoaren ondoren, horixe da titularra. Izan ere, enplegu publikoaren legean hizkuntza eskakizunak blindatzeko proposamenei zuzenketak aurkeztu ondoren EH Bilduk adostasunaren alde egin du eta EAJak akordioa zail ikusten duela esan du. Berriak dio EAJ baretzen saiatu dela Sánchez eta gizalegez jarduteko eskatu duela Jaurlaritzak. Jeltzaleak kexuak hartu dira PSek ez zielako azalpenik eman Estebani buruz egindako txioaz. Eta honek ere berriak eren Bilbao Basketen garaipena ekarri du argazkira, baita deiak ere, azala ia bere osotasunean hartzen du Bilbao Basketen garaipenak. Noticias de Gipuzkoan, EAJ eta PSren liskarrari bueltaka. Noticias de Gipuzkoaren azala ere dio EAJaren konpainia ona ez zuela galdu nahi berretsi duela Sánchezek kongresuan. Eta Diario de Noticiasek osasun kontuak ekarri ditu, medikuekin tentsioa murrizten saiatzen ari dela osasuna dio, eta kudeaketan hobekuntzak eskaini dituela. Eta Diario de Navarrak Nafarroan jarraituz, Nafarroaren erakargarritasun fiskalak behera egiten jarraitzen duela, azpimarratu du Diario de Navarrak Euskal Autonomia Erkidegoaren eta erregimen komunaren aurrean. El Correon Bizkaiko edizioa, deiaren tankerakoa da, Bilbao Basketek garaipenaren ospakizuneko argazkiak hartzen du, azala osorik. Eta Arabakoak ordea, titularrean maskarien kasuari buruzkoak dakartza, aldamak Sánchez seinalatu duela, eta talde kriminaleko lehena dela esan du. Eta argazkian, aste honetan, medikuak burutzen ari diren 3. greba jardunaldiaren mobilizazio bateko argazkia. Eta bozento taldearekin amaituz, El Diario Baskon titularrak zera dio, Gipuzkoak izan du inoizko berakadarik handiena 14 urtetik berakoen artean.
Goizeko 7:25 minutu, honaino gaurko azalen errepasoa. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00 naiz irratian. Gaur ez du egingo ez dirik. Zergatik ezin dut sentitu orain. Gozotasunik bat ere. Lehenago esan nahi dizut, baina ez nizun entzun nahi. Belarri zulo horituan utzi ditsua, intzatua, ez duzirrik. Goizeko 7:28 minutu osteguna dugu, Lander ez dugu hain pozik izango, baina beno, tirak aurrere gubio bakarrik gaude, beraz egunon, Lander? Egunon zalo eta egunon entzule guzti, pozik, zesango dugu, ezin ez kexatu, eso. Bueno, testuinguruan jarriko ditugu entzuleak, Landerri Maiatzaren bata eta asteburua tokatzen zaio lan egitea. Beraz, nire postasuna apur bat kontagiatzen saiatuko naiz, Lander. Hori da, Gogotsunagoelako ja, eguerdiko 12 laurdenak heltzeko. Ni gainontzekoen postasuna ez posten naiz ere. Nire ez hainbeste, baina jende gozatu da ezake, postuko naiz horregatik. Hori da, horrela izan behar da. Ze planik bai, zaloa, asteburunetarako? Bai, egia esan, asteburu hau apur bat, topera egia esan, Maiatzaren bata kaleak hartzeko eguna izaten da, Beraz, ala egingo dugu guk ere, larun batean Lehartibaiko ralia da, eta goizean bertatik ibiltzeko ikusteko asmoa daukat, arratsaldea egin ditut urteak, egun guztia ralia ikusten, aurten esan dugu, nahikoa da goiza bakarrik. Eta igandean, Bizkargi eguna da, eta Bizkargira joateko
asmoa daukat, berez, kompleto, asteburua kompleto. Esan genuena, ez, deskantzatu gutxi, baina, bueno, beste modu batera deskantzatzeko. Buruan, astebururako buruan dudan eskeman lo egitea ere sartzen da, iratzar gaio gabe eta saiatuko naiz. Modu naturalean lo egitea, ez zaren goizeko lauetan esnatzen, ohituragatik, baina... Claro, txarra da hor, zartzen zaidala erloioa buruan, eta gero goizeko 6etarako askotan esnatuta egoten naitzela. Bueno, bentsat, 3 ordu gehiago. Normalean 3etan esnatzen naiz, 6etan bentsat 3 ordu gehiago lo egitea ere eskertzen dut. Ez dago, aizki ordu horretan esnatzea gainera, eguna aprobetxatzeko, baina hori, irrele ikustera joan behar bazara, goiz esnatuz gero, lekuan hartuko duzu ikusteko, hori ziur. Bueno, diot joango naizela, espero dut baietz. Espero dut ere oeak gehiegi ez zarrapatzea. Horrelakoetan izaten delako ez dakit inoiz gertatu zaizun. Izan, normalean esnatzen zara kriston goiz, eta esaten duzu, ez dut arrazoriek izango, egunerokotasunean egiten dut, eta justo horrelako egunetan esaten duzu. Zortzira dira eta naiz esnatu. Aprobetxatu beharko horrelako egunak ere, ez? Goiz esnatu eta hori da gorputzak eskatzen duelako ere, atxeden pixka bat. Karo, baina denean igual egiteko gogoa daukazun zerbait, ez? Alkoan nintzen, altxatu idartzar gaiuak jo gabe ere, normalean esnatzen aizen orduan, baina ez loak hartzen dut horrelakoetan. Zaketen, uste dutela nire gorputzak daukana autodefensa mekanismo bat, ezateko, edo egiten duzu lo, edo behartuko zaitut lo egiten. Ondo dago. Bai. Gaur Lander, ez dakite, ze kontu ekarri duzun? Bitxikeria bat ekarri du, baina nik nahiago nuke, aski aurretik ez testu inguru pixka bat eman, eta gogora ekarriko dizuet, duela hilabete hain ospetsuak, sare sozialetan hain ospetsuak egin ziren terian hauek ezagutuko dituzuzuk, ez da zaloa? Bai. Bueno, entzuleren bat despistatuta badabil, bere biziko inbazioa egon zen duela hilabete sare sozialetan, ikusten genuela jende asko zakurra sentitzen zela, edukatua sentitzen zela, beti hori agian etxeko animaliak ez, baina bueno, horreri tartean esaten da, zerbait estaltzeko ateratzela, lertu zela burbuila hori ez, sare sozial guztiak beteta zaudela, eta egia da, azken asteetan desagertu dela fenomeno hau ez, baina ez da inbeste trianak, baina animaliak bezala portatzen diren pertsona gehiago badaude, katu ez, eta zakurrez haratago, eta gaurkoan, ekarri dut kaioen imitazioaren nazioarteko txapelketa gai bezala. Horretarako badugu kortetxo bat prest, entzuteko pixka batea, aukera duzun, zaloa? Jakiteko, nik esan duzu dalako aurretik pertsonak direla, baina entzungo duzu eta ikusiko duzu, jendea ez dagoela burutiko sosano, egia esan, holako jendea lortzen duena, oso ongi imitatzea kaio baten edo antxeta baten soinua entzungo dugu. A ver. Oso imitazio hona dira, Bai, da gainera jende guztien entzuten delako, hor atzetik hor, baina bestela niri horrela jarriko liate audio hau, nik esan nuke, bau ez zein ondartza edo zein portutako soinu bat izan daiteke. Gira, esango dizut zaloa txapelketa hau, urtero egiten da, 2021etik ospatzen den txapelketa bat da, eta sigarren edizioa du jada, Belgikan egiten dute, Depan hirian, eta ez da gauza bat lokala denik ere ez, Europa mailako txapelketa bat da, European Championship Gull Screeching deitzen da, inglesez gainera ematen diola beste garrantzi handiago ematen dio, dirudienez, ez? Eta, esan beharra dago, 15 herrialde desberdinetatik iritsitako 70 pertsonak baino gehiagok hartu dutela parte. Txapelketa honetan, helburua esan bezala hori da, kaioen karrankak hobeto imitatzen dituen pertsona aurkitzea. Eta aurten, neska norvegiar batek irabazi du, Karin Gronholzek, Osloko herritar batek irabazi du txapelketa, eta galiziar batek eraman du zilarrezko domina, Bigoko galiziar batek, Olga Mendez deiturikoa, bere ez izena, esan zego, Labane da, Labane kaioa, gainera, esaten du, dela kaioa pixka bat makarra dena, eta... Kaioek personalitatea jartzen. Hori da, horretik terianen hori guztia atzetik,
azkenean, tartzen da olako, Bigoko neska hau humorista eta aktorea dela, eta bere burua definitzen du ere Kaioen aldeko aktivista bat bezala, ere. Wow. Egia da gero, ekimenaren atzean ere badagoela zerbait positiboa, eta alde positibo hori da, azkenean Kaioen eta Antxeten inguruan dagoen pertzepzio negatibo hori pixka bat aldatzen saiatzea. Egia esan, nik hau irakurri dudanean, nik aipatu izan duia da, ondartzen egin dut urte askoz lan, eta egia da Kaioen pertzepzio negatiboa apur bat justifikatua. Egon daitekela, azkenean, pixka bat, bane hau makarra den bezala, Kaioak ere animali pixka bat makarrak direlako. Oso makarra dira. Ez dute ezer errespetatzen, egia nik ikusi izan ditut Kaioak, benetan gainera bizkorrak dira. Motxila bat irekitzen hor kremailera heldu, eta irekitzen pixkanaka janaria ateratzeko, eta ikusi dut, nago ez zerra asmatzen ari hemen, benetan, osea... Begira, honekin lotu, parkatu Lander, bukatu. Honekin lotuta, pandemia sasoian legitian, bueno, naiz gogoratzen izenarekin, nola? Felipe. Bai. Geneuk egun Kaio bat herrian, Felipe izena zuena, denok identifikatzen genuen gainera Felipe zela, ikusten genuen bakoitzean, zergaitek bat zelako besteak baino zati handiagoa. Bai. Eta esango duzu, zergaitek da zati handiagoa. Bueno, eragin eragin zuelako beste gauza askoren artean, animaliak lasai eta aske egotea kaleetatik eta mendietatik eta gu gitzakiok denok etxean egon ginelako. Eta ikasi zuten, edo Felipe honek ikasi zuen pandemia ostean, pintxoak jaten. Pintxoak, gildak, bai. Orduan, egon da zaude noiz ailek eition? Enez inoiz egon, ez dut aukera izan ez. Bueno, plaza, herriko plazak badu horrelako pilara bat, eta pilara horren atzean edo daude tabernak, plazako tabernak, eta oso ohikoa izaten da, tragoa eta pintxoa hartu, eta pilarara joatea, tragoak eta platerak eta bertan apoiatzeko. Bueno, nik sasoi horretan egiten nuen lan bertako taberna baten, eta esan behar izaten genion mundu guztiari, ez irten pintxoarekin Felipek jango dizulako, Felipek estrategia zuen gainera. Jartzen zen, lehenengo toki batean, egiten zuen begiratu, non dauden pintxoak eta non dauden gildak, gero mugitzen zen, justo tabernen gaineko balkoitxora, bai. Eta hortik egiten zuen, pum, eta bera. Baina horrela, muturra bera jarrita, a toda pastilla, eta jaten zituen pintxoak, eta umeren bateri edo egin zion antza denez zauri txikiren bat, eta hasi geren guk, Felipe jandi pintxoa hartu beste bat, baina heldu zen momentu bat esaten genuen. Ez dizugu beste pintxorik emango, badakigu Felipe dagoela hor, udalak eta inork ezin du egin ezer Feliperekin animali babestu bat delako, beraz jan pintxoa barruan. Bai, eta ez dakit zer gertatu zen Feliperekin, gero Felipe ibiltzen zen beste Kaio batekin, ez dakigu alaba edo bikotea edo, eta horrek ere ikasi zuen, eta bueno, orain ja egoera normalizatu da, eta Felipe hor bueltaka ibiltzen, baina bai. Bai. Kontuz bestela Felipek talde bat, sortuko zuelako pintxo guztia laburtze, bera. Iker Gurrutxaga lankidea ere iritsi berria, ez dakit, aian pixka darrituta egongo da, ez dakit, zertazari garen oso ongi. Zaiten zuten? Bai, ados. Terianekin hasi zaretela konturatu. Bai, pixka bat, ez duk. Eta gero Felipe Kaio bat dela interpretatu dut. Testu ingurapur bat emateko zen. Bai, eta Felipe Kaioarena, Felipe Kaioa kaso tabernetan ez da sartuko, baina udan ziur, hor, karraspi inguruen eta pozik ibiliko dela. Hombre, hor, Kaioak oro egoten dira, Gero ez dira inpozik ibiltzen euren etxea den Irlan, jende askok egiten dituela basakeriak Irlan. Sorte bat dute, bintzat Irla bat dute. Beste batzuk hori ere ez. Bai, hori da. Zabortegietan gehiago pilatzen ziren garai batean. Bai. Egia da, guiru justuz kostaldekoak izanik, Kaioak normaltzat ikusten ditugula, baina gero, haien badago jendea... Oldarkor daude. Eta egia da, galdu dietela beldurra asko. Gizakiei, zuk esaten zenuenarekin, Zaloa, Felipe Kaioa guk ere, nagaitek genuen ondartzen, bagenukan ere gure Kaio bat.
Bai, bat, identifikatzen genuen, hasiera batean, ikusi genuelako oso aula zegoen, errenka ibiltzen zen, eta gainontzeko baino txikiagoa zen. Orduan, euria egiten zuen egunetan lan asko ez zegoela zer egiten genuen, txiringuetora joan, artoa erosi, pakete bat, eta hasi ginen botatzen. Hori da izaten egin behar. Kriston akatsa. Gero, erabiltzaile guztiak kexu zirela... Kostaldeko antiguarra. Handik hilabetera, erabiltzaile guztiak kexu zirela, bakaio hori ibiltzen zela, etualduen artean, bokadilloak eskatzen, eta horrela, baina egia da, hilabete batean, haunditu zela, hor sumatu zen gu ginen, aitatxo eta matxo bezala guztiok, ematen genion jaten, mimatua genekan, eta beste kaioa etortzen zenean, gu gainera, pixka bat, urruntzeko bezala, inkluso saiatzen ginen, baina kaionek galduzien beldur guztia pertsonei, eta gero pena da, historia honen alde tristea, iraian dukaren hil zuten. Bai, ikusi genuelako bagoiz batean, lehenengo uso bat ikusi genuen, botata ondarretan, ezin zuela ondarna sartu, eta raro agintzitze egunez. Eta gero, gure kaio bera, ikusi genuen modu berdinean, orduan ikusi genuen hor patroi pixka bat zegoela, eta ziurrenik norbaitek pozoia botaziola. Deitu genuen animalien babeserako hemen Donosti inguruan dagoen batera, eta esan ziguten ezin zutela ezer egin, iskina batean uzteko kaioa, eta bereik jasotzera joango zirela, eta pena da egia esan, gogoratzen dut gainera nire nahiarekin egiten nuela lan garaio horretan, eta bere zonaldean ibiltzen zela batez ere, eta nahian negarrez zegoen, eta dena, hartu genion, egia nire nahi oso animalizalea dela, baina kaio bat hartu genion mimoa, egia da, are ginen ikerteriaren hasi gara pixka bat, Belgikan aste honetan egin dutelako txapelketa bat kaioen karranka, imitatzen dute pertsona honenak aurkitzeko. Bai, Belgikan. Non? Depan, hirian. Kostan dagoela. Hori da. Zaten nuen, Belgikan non horregatik egin du galdera. Esaten genuen gainera, ez dela kontu lokala, azkenan, 60 parte hartzaile baino gero izan direlako, 15 herrialde desberdinetatik etorriak tartezara ginen, eta helburua tartean dela, kaioen inguruan dagoen pertzepzio negatibo hori desegitea. Nik zuk esaten zuenarekin bat natorra, esan kaioak direlako animali batzuk, empatizatzeagian zaila izan daitekeena, esaten genuen pixka bat makarrak direlako. Bizirauteko bere modua dute, kinkiak dira. Hori da. Gero guk Euskal Herrian denei kaio esaten diegu, baina badaude saiak? Ez, saiak ez. Nik ikusi duz, egia esan, enekin oso ondo bereizketa interneten begiratu du, eta kaioak dira haundiagoak direnak, eta antxetak dira gero familia berekoak esan dezakegu, baina txikiagoak izaten dira. Negi esan bereizten ez dakit, baina denak talde berdinan sartzen ditut, egia esan, modu antzekoan portatzen dira egia esan. Bai, gauza da, kaioak ere desberdina daudela, hori ere aipatu behar, ez denak ez dira. Gauza berak, antxeta ere kaioa da berez, sinonimoa da. Gauza da, tamaina desberdinetakoak zuk esan duzun bezala daude, eta gero kolore desberdinetakoak daude, eta bat eta beste. Bai, zuk esaten duzuna barrurago, itxasuan barrurago egoten dena, albatrosa etortzen baina albatrosa ez da izango. Albatrosa ez dut uste gure inguruan ibiltzen denik. Akaso bai, albatrosa da handiagoa. Baina hauek ozeano barean bizi dira. Albatrosa gainera... Ozeano barean bizi dira, horregatik. Baina badira Europan ere itxasuan barnerago ibiltzen diren handiagoak direnak. Eta horiek, boko finagoak dira. Hau garraia jaten dute, ez dira... Ez, hemen kontua da, berriz ere, ez? Zergatik kaioek hondartzetan egin behar dute beren arrantza. Bai. Berez arrantza egiten badute. Itxasuan ez dagoelako, akaso nahi duten elikagirik, behar beste elikagirik, edo akaso itxasuan guk ere utzi ditugula gure gauzak, eta egiten ditugula gure gauzak, eta hortaz kaioek lehorrera etorri behar dutela jatera. Bai. Ez animalia askorekin garatzen den bezala. Gero ia da, Lander bezalako gizaberek hartoa ematen baldin badiete, eizari ere utzi egiten dietela animaliek, hori horrela da. Zuk ikusiko bazenuik ere emango zeniok ere zerbait, hori, errena zegoen, gaixua... Kaio bati, sinizte dugu, kaio bati ez. Egaztiekin ez dut empatizatzen gehien. Nik ere ez. Egaztiekin, narrastiek, ugazturekin bai. Hau da, arratoi bat izan balitz, bakean utzeko nuke ziur asko, jaten enion emango, baina arratoi batek bai emango lidake ikusi ditute pozoituta hor hiltzen. Pena gehiago ez, bai. Ugaztunekin badut.
beste espeziekin ez Hori beti esaten, lehen eta bigarren mailako animaliak ere bezala daude, eta gian, ugaztun asko lotzen ditugu ere maskota bezala, orduan agian desberdina dela. Bueno, eta akaso empatia atzeatzeko beste modua dugu, ez dakit. Akaso portaeran ere antzekotasun gehiago ikusten dira, ez dakit. Aurkitu dut, internetean badago web orrialde bat lekitxoko txoriak deitzen dira. Imagina dezaken nork egin duen. Eta hor badago azalpena. Lekitxo mentzat nola deitzen diegu guk kaio ez guk kalatxori esaten diegu, baina gaur egun kalatxori erabiltzen, irakurriko dizuet, kalatxori erabiltzen dugu generiko modura edozein kaio izendatzeko, baina gure aurrekoentzako kalatxoriak ez iran portuan edo islan ikusten dugusenak, beste txikiago batzuk baino, kalatxoriak txikiagoak. Eta giputxak zuek, antxeta esaten dugusenak. Ez. Gipuzkoarrak ez, Gipuzkoa ekialdean. Bale. Guk kaioa deitzen diogu guztiak. Eta gero islan kunak egiten da bezenari, santxa esaten eutzen, naiz zibila intxartu. Eta gazteak dira zenean marroi kolorekoak, kaio. Desberdina da kalatxori edo zuentzako, edo Gipuzkoa ekialdeko entzako antxeta dena, eta guretzako zuentzako kaio dena guretzako da santxa. Guretzako dena dira kaioak, eta kolorez desberdintzen direna, bai, txikiagoa direna bari, ez? Marroixkagoak edo bai, grisagoak dira, eta gero kolorez aldatzen jaten dira, eta bai, askotan usten du garra eta emea direla desberdinak, izango dira desberdinak. Hori da, baina txikita marroi kolorekoak direnak horret dira santzak, eta kalatxoriak txikitan ere zuriat dira. Guk denari berdin deitzen. Zuek denari berdin, ondo dago hori ere, sintetitatu kontua. Dena bateratu, berizkeriari kaion artean, ez dena berreina dira. Ba, dago moko gorria, esan dugunez, marroiskagoa, gero dago kaio beltza, pila daude, baina. Bai. Bueno, minutuak geratzen zaizkigu goizeko 8:00 uste dute entzuleak naskatu ditugu laia kalatxoriak gora eta bera. Iker... Ornitologo bat, ekarri gertu. Zerbait berriek hasi dugu ordenok. Ornitologo bat agian ez, baina musikan aditu bat badugu, eta zer ekarri duzu gaurkoa? Ba, atzo eman zidan gauzetako bat, Bilbon izan ginen, ez? Bilbao Baskete FIBA Eurocup irabazi duela, eta zorionak berriz ere. Eta bertan, ospakizunean, lehendabizikotako kantua, hau izan zen. Asko gustatu zaizu zeneko bertso, hautxo jarri zutela, eta horrein arte nintzen konturatu uste dudala batzuk bigarren bertsoan hasten direla publikoan abesten. Bueno, arreta zergatik eman zidan, Gasteizen Leiotikaren bertsioa erabiltzen delako ospakizunetan, eta horrako momentu gorenetan, eta Bilbon oskorrirena erabiltzen delako, desberdin, eta arreta eman zidan, eta esan du, begira. Hori bai guztiek, gu Euskal Herrikoak, zein pozik abestu genuen, eta FIBA Eurocup Bilbon geratu dela, eta gaur uste dut izango dela harrera, arratsaldez, eta ospakizunak aurrera segiko du. Ospakizunez, kirolko mundu hementzat, ospakizunez gainezka gaude aspaldian Euskal Herrian. Gasteizen kopa bat, Bilbon beste bat, eta Donostian beste bat. Iruñerreak eta uste dut Abironek eta ezin dutela irabazi ezer dagoeneko, iparraldean uste dut ez dagoela aukerarik. Iruñean betionak oraintxe badu beste aukera bat, ez, erreginaren kopa, hori ere hemen emango dugu. Datorren astean, 8:00 10:00 hemen emango dugu emakumezkoen erreginaren kopa, Jose Antonio Gaska kiroldegitik. Eta ea berriz ere izaten garen sortudunak, ze atzo konturatu nintzen, bat kenduta, eta bat hori izan zen erreginaren futboleko kopa Reala eta Bartzelonaren artekoa Zaragozan ura ez genuen garaipenarekin bukatu, zaila zen garaipenarekin bukatzea. Gainerakoak garaipenarekin kontatu ditugu. Hortaz, Euskal talde baten garaipen bat gehiago kontatzeko prest gaude. Zein ondo. Eta giroa atzokoa beraz mundiala. Bai, giro beroa, esango dugu bertantzen. Topera zegoen Miribilla, ez da? Bai, Salonikatik jende asko etorrita baita ere, Salonikakoak bero, ariketa galtzen hasi ziren arte, hor pixka bat baretzen joan zen. Hasieran, ez dakit, istilurik ez dakit egon zen, baina, istiluen aurkako polizia sartu eta izan ziren, olako saltxak eta egon ziren. Atxeen aldetik bueltan garaipena, izan zen bideratu zuten nahiko azkar, eta,
ospatze pasagerituen ia 15 minutu, ez dela gutxi. Beno, guzti horiek eta gehiago, orain goizeko 8:00 aurrera ere aipatuko ditugu, beraz, segunduak goizeko 8:00 animo Lander asteburuarekin, eta ondo ibili, Iker. Ondo izan nahi. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Surne Bilbaok FIBA Europa Kopako garaikurra bigarrenez jarraian irabazi du. Greziako PAOK Salonika taldea aixe hartu du mendean 89, 74. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, pozez zoratu da Miribilla eta hala mintzatu da ere Mikel Odriozola Bilbao basketeko entrenatzaile laguntzailea naiz irratiko mikrofonoetan. Atxeden alditik bueltako azaritu da. Bueno, oso lasai ez, gauza pare bat ajustatu hartzien, defentsan pixka gogorrago marginen, kontaktu gehiagorekin, eta erasoan jarraitu baloia mugitzen, detektatu dugu egora paire batean abantaiatze gola, Jabik eta Jau. Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea, bere alderdiaren eta EAJaren arteko tentsioa baretzen saiatu da, Aitor Estebanek PSOEk ordezkariekin zuen bilera bat bertan bera utzi ostean. Sánchezek EAJarekin izandako krisia murriztu nahi izan du Kongresuko kontrol saioan alderdi jeltzaleak goraibatuz eta oposizio eraikitzailea eskertuz. Baita legegintzaldia bere konpainia onarekin amaitzeko eskua luzatu zara. Por supuesto que quiero compañía y además buena compañía como la del Partido Nacionalista Vasco. De hecho, fíjese, señoría, que Hain zuzen, EAJak, EH Bilduk eta Sumarrek ere zuzenketak aurkeztu dituzte, gatazka honen sorburuetako baden enplegu publikoaren legearen erreforman hizkuntza eskakizunen sistema blindatzeko aurkezturiko lege proposamenei. EH Bilduk adostasunerako borondatea agertu du publikoki, baina jeltzaleek ia ezinezkotzat jo dute akordioa. Markel Olano EAJako legebiltzarkidea. Guk egiten dugun planteamendu askoz ere egingarriagoa da, askoz ere xumeagoa da, eta gaur egungo ereduaren indartze bat ekartzen du. EH Bilduri egiten diogun proposamena da, albidetu ezala gutxienez abstentzio batekin gure proposamena, eta gero, ardezagun denbora bat, ebaluatzeko horren ibilbidea. Eta 2025 Europan bizitako egoera meteorologikoak aldaketa klimatikoaren bizkortzaren erakusgarri dira, temperatura errekorrak, sute suntsitzaileak, elur gutxi eta Mediterraneo geroz eta zaurgarriago batekin. Txosten batek kontinentean izan diren aldaketak agerian utzi ditu eguneroko bizitzan herritarrengan dituen eraginez gain. Florian Papenberger EPRDira Europako aurreikuspen zentroko zuzendariak Europa azkarren berotzen ari den eremua dela berretsi du. 2025 kontinentearen 95%, batez besteko temperatura gainditu zen eta horrek eragin zuzena du bai Artikoan eta baita Mediterraneoan ere 2025ko klimaren egoera txostenak jasotzen duenez. Eta nazioartetik ere esan berra dugu, Israelgo medikuen gobernuzkanpoko erakunde batek Palestinako 14 medikuren askatasuna eskatuko du herrialdeko auzitegi gorenean. Gatibu dauden medikuek ez dute ez epaiketa ez akusaziorik eta torturen zein isolamenduen menpe mantendu dituzte azken urtebetean. Ilas Abu Safia, Husam Abu Safia pediatraren semeak esan du, aita ikusten duen bakoitzean egoera kaskarragoan topatzen duela, gehiekikeria fisiko eta psikologikoen biktima dela salatu du. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide okenez badu nabarmentzako jazoreren bat?
Goiz, lasaia ari gara izaten, ostegun honetan, ez dago aparteko arazorik Pegi, hori bai kontuan izan, goizero bezala autopilaketak daudela Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Seguraldiaren xetasun guztiak, Iker Ibarluzeak. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizpartean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, hodeiak beti ere ugariagoak izango dira lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, eta bertan oraindik euri zaparradaren bat edo beste izango da, ekaitz kutsukoak izatea baztertu gabe. Ondoren eguerdi aldera giroa lasaitu egingo da lurralde osoan, baina arratsaldean hodeiak ugarituko dira eta berriro ere ekaitzetara joko du. Zaparradak han-hemenka emango dira eta lurralde osotik sakabanatuko dira, tarteka ekaitza joko du, baina beti ere aukerarik handiena ekaitz hauek lertzeko Pirineoetan izango da. Hala ere atzokoekin alderatuz eta ekaitzak ez dira hainbesterain jokoak izango. Haizeak egotik eta bizi-xamar joko dugunaren lehen zatian, bigarrenean iparraldekoa nagusituko da. Temperatura minimoek gora egingo dute, 11 eta 16 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurian 20 eta 24 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean emango dira, altuenak aldiz herriberan. Elteietxea teknikan apirilako 30 da osteguna. Informazioaren aria. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidentea, bere alderdiaren eta EAJaren arteko tentsioa baretzen saiatu da, Aitor Estebanek PSOEko ordezkariekin zuen bilera bat bertan bera utzi ostean. Sánchezek EAJarekin izandako krisia murriztu nahi izan du Kongresuko kontrol saioan, alderdi jeltzaleak goraipatuz eta oposizio eraikitzailea eskertuz, baita legegintzaldia bere konpainia onarekin amaitzeko eskua luzatu zera. Por supuesto que quiero compañía y además buena compañía como la del Partido Nacionalista Vasco. De hecho, fíjese, señoría, que bajo este gobierno creo que se ha dado un impulso a las transferencias y al cumplimiento. Maribel Bakero bozeramaile jeltzaleak egindako galdera bati erantzunez egin duela Espainiako gobernuburuaren lehentasunak zeintzuk diren eta legealdia amaitu arte aritmetika parlamentario gaizto honekin nola heltzeko asmoa duen galdetuta. Usted sabrá cómo quiere llegar hasta la convocatoria electoral, si quiere compañía o no, presidente. Sánchezek lehentasuntzat jo ditu hazkundea, enplegua sortzea, eta hazkundea klase ertainaren artean banatzea, horretarako aritmetika parlamentaria zaragoko gauza asko beharko dituztela esan du, hala nola interes orokorrean eta ez alderdikoian pentsatzen duten oposizio politiko eraikitzailea. Más allá de eso, señoría, lo que sí que le puedo decir es que para lograr todas esas prioridades, uno, necesitamos diálogo, y yo agradezco el diálogo y la posición constructiva del Partido Nacionalista Vasco. Espainiar presidenteak aitortu du hori guztia lortu duela EAJaren eta beste talde parlamentarioen babesarekin, eta eskerrak eman dizkie jeltzalei oposizio eraikitzaile horregatik. Testu inguru honetan EH Bilduk adimena eskatu du herri berrei erantzuteko. Nerea Kortajarena legebiltzarkideak EAJ eta PSren artean sorturiko ikamika gaitzetsi eta sozegua zein inteligentzia politiko eskatu ditu. EH Bilduko programa arduradunak Bizkaia irratian adierazi duenez, EAJaren eta PSren artean sortutako zaratak ezegonkortasun handia sortzen du eta lasaitasuna eta inteligentzia politikoa eskatu ditu garai zail hauetan herri honi irtenbideak eskaini ahal izateko. Ikamika horiek legealdi honetan oso agerikoak izan direla. Eta gero eta agerikoagoak eta gero eta intensidade nahi bada handiagokoak, ez? Eta bati sortzen zaion galdera da, zertan dauden ados. Nik askotan esan izan dut, olako polemiken arira, honek hipoteka bat suposatzen duela eta mugak ezartzen dituela, herri honek aurrera begira dituen eztabaidatan eta burutu behar dituen politiket. Alderdi sobiranistaren buruzagiaren ustez euskal politikak ez du beharrez umekeriarik ez arinkeriarik. Kortajarenak adibidetzat jarri du zer gertatzen den etxebizitza politikarekin. Eta zein da etxebizitzan hartuko den bidea? Denis Itsasok planteatzen duena edo Jon Insausti planteatzen duena? Zein da planteamendua estrategikoak diren gainuntzeko gaietan? Zenbateraino beraien... Eta EAJak EH Bilduk eta Sumarrek zuzenketak aurkeztu dizkiete enplegu publikoaren legean hizkuntza eskakizunen sistema blindatzeko aurkezturiko lege proposamenari. EH Bilduk adostasunerako borondatea agertu du publikoki, baina jeltzaleki ezinezkotzat jo dute akordia. Ezkerreko subiranisten zuzenketen helburua progresibitate indizea zehaztea da, baita
Euskararen ezagutzaren eskakizuna zenbat plazatan atzeratu daiteken kalkulatzeko modu ere. Josu Astiria parlamentariak azaldu duenez, indize hori legean sartzeak segurtasun juridiko handiago emango dio sistemari sektore publiko euskalduntzearen konpromisoa betetzerekin batera. Ideia hori ordu batzuk geroago baztertu du Markel Olano Eusko Alderdi Jeltzaleko legebiltzarkideak bi ekimenak distantzian dira daudela esanez. EH Bilduk egiten duen planteamentuak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak egiten duen planteamentuek daukate abia puntu oso urruna, oso aldea handia dago bi planteamentuen artean. Eta beraz, objektiboki zailtasuna handia daude, biak lotzea eredu komun batean. Elkarri ezezko ematearen arriskuaz hitz egin du Olanok eta bidean elkargune bat topatzeko beharraz ere hitz egin du, beti ere subiranistak euren proposamenaren aurrean abstenitzera deituz. Guk egiten dugun planteamentu askoz ere egingarriagoa da, askoz ere xumeagoa da eta gaur egungo ereduaren indartze bat ekartzen du. EH Bilduri egiten dugun proposamena da, albidetu ezala gutxienez abstentzio batekin gure proposamena, eta gero, ardezagun denbora bat, ebaluatzeko horren ibilbidea. Sumar taldeak ere, 17 zuzenketa proposatu ditu, besteak beste Euskara lanorduetan ikasteala ahozko profilen sorrera idazteko gaitasun gutxiago duten pertsonak barneratzeko. Goizeko 8:11 dira. Informazioaren aria. Israelgo medikuen gobernuzkanpoko erakunde batek Palestinako 14 medikuren askatasuna eskatuko du herrialdeko auzitegi gorenean. Gatibu dauden medikuek ez dute ez epaiketa ez akusaziorik eta torturen zein isolamenduen menpe mantendu dituzte azken urtebetean. Mediku palestinarren askatasuna eskatuko duen giza eskubideen aldeko medikuak Israel gobernuzkanpoko erakundeak atxilotuak dauden 14 medikuetatik 4 bisitatu behar zituen, baina agintari israeldarrek bisita bertan bera utzi zuten arrazoirik eman gabe. Atxilotua dagoen medikuetako bat Husam Abu Shafia pediatra da, azken uneraino mantendu zen Gazako Kamal Adwan ospitalean zauritu eta gaixoak hartatuz. Israelek ospitalea txikitu eta medikua gatibu eraman zuten, urtea pasata ez dago akusaziorik, ez da atxiloketaren arrazoirik. Ilyas Abu Shafia semeak esan du aita ikusten duen bakoitzean egoera kaskarragoan topatzen duela. Gehiegikeria fisiko eta psikologikoen biktima dela salatu du. Pasaden astelenean Israelko epaitegi batek medikuaren atxiloaldi mugagabea luzatu zuen borrokalari ilegalen legea baliatuz. Eta Gazako bake kontseilu delako eta Egipto, Katar ala Turkia bitartekariek Ameriketako estatu batuekin batera Gazako fakzio palestinarrak batik bat Hamas armagabetzeko proposamen aurkeztu dute. If Israel is no longer under threat, there is no reason to deny the Palestinian people self-government. If the Palestinians know that this is an attainable objective, dependent on their own efforts, there is every reason to pursue that objective peacefully. Aste honetan, baikortasun oso hitz egin du Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluan bake kontseiluko ordezkari eta Erresuma Batuko lehen ministroi Tony Blairrek. Irakeko gerra babestu zuen Blair berberaren arabera, Israelek ez badu bere segurtasunarekiko mehatxurik ikusten, estatu sionistak ez du arazorik edukiko palestinarrei burujabetasuna aitortzeko. Eta palestinarrek euren helburuak politikoki lortu aldituztela ikusten badute, ez dituzte armak beharko eta guztiok egongo gara baketik gertuago Blairrek dioenez. Horixe da Hamasen armagabetzeari ekiteko argudio nagusia, Israeli gauza bera exigitu gabe euren arau hausteak aitortzen badituzte ere. Gaza is the test for all of us, whether we repeat the history or we change it. Gazan, nazioartearen bakezaletasuna jokoan dagoela ohartarazi du Blairrek, bake planaren fase berriari ekitera deituz. Aipatuko dugu ere, gerrak, inflazioak, kaleratzeak ala enpresen itxiera mehatxua ekarri dizkio Irango ekonomiari. Bertako gobernuak azaldu duenez, Amerikako estatu batuen eta Israelen erasoek $270 milioi kalteak eragin dituzte. Honetaz gain, interneta moztua dute eta Hormuzeko itsasartea blokatua. Gerra hasi zenetik, herrialdeko inflazioak 171 egin du gora, kaleratzeak azkartuz, eta enplegu ministeritzak jada baieztatu du zuzeneko 1 milioi bat enplegu galdu direla. Petrokimika eta siderurgia sektoreak ere dira gerra gehien notzitu dutenak, 50 planta
petrokimiko itxiak daude une honetan eta herrialdeko altzairutegi nagusiak gutxienez urtebete beharko du ohiko produkzio mailara bueltatzeko. Horretarako ezinbestekoa izango da bake akordioak bideratzea eta hain zuzen Iran eta Ameriketako Estatu Batuen arteko negoziazioak esango dugu blokatuak eta mehatxupen daudela. Donald Trumpek adierazi du ez dela jaun atsegina izango. Magnateak asteartean iragarri zuen Iran kolapso egoeran zegoela eta hau azken proposamena onartzeko baliagarria izango zela Iranek Hormuzeko itsasartearen irekiera ahalik eta azkarrean behar duelako. Ez zaio akordio nuklearra bake akordiotik banatzeko Iranen proposamena, honek garaipenaren aldarrikapena balio gabetuko lukeelako. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta 4 gaurkoan badu zer esana oroimen arlotik, izan ere gogorak mezu antidemokratikoei aurre egiteko materiala iragarri du. Alberto Alonso bertako zuzendariak azaldu du ezer gutxirako balio duela plaka bat jartzeak politikak gizartean txertatzea lortzeko gai ez badira. Itxaso Leon. Gogora institutuko arduradunak azaldu duenez lan hori 3 fasetan banatuko da. Lehenengoan artxiboko, bideografiako eta hemerografiako dokumentazioa aukeratuko da ikasgeletan lantzeko paradigmatikoena izan daitekena. Ondoren material hori irakasleekin kontrastatuko da, hezkuntza dinamiketara egokitzen saiatuz. Eta azkenik ikasgeletan behin betiko kontrastea egiteko unea iritsiko da. Han sido una mirada a un pasado muchas veces sucio e incómodo, pero siempre intentando extraer un análisis detallado de sus consecuencias. El mero hecho de hacer este tipo de ejercicios de divulgación supone, de facto, un reconocimiento a las víctimas que han sufrido diferentes vulneraciones de derechos humanos. Hala azaldu du Alonsok Gasteizko Legebiltzarrean gogoraren jardueraren berri emateko egindako agerraldian. Bertan ohartarazi duenez, inoiz baino gehiago oroimena gainditzen duten memoria politikak beharrezkoak dira. Desde mediados de los años 40, nunca, las democracias habían estado tan cuestionadas, amenazadas a nivel mundial como lo están hoy en día. Palabras que creíamos relegadas a los diccionarios de historia, como genocidio, rearme, bipolaridad, nos vuelven a sonar como cotidianas. Hoy la palabra guerra ha dejado de ser un eco lejano, algo que solo ocurría en algún remoto rincón del mundo, y se vuelve a asomar a nuestro continente. Hoy, el odio al diferente, el señalamiento a quien piensa, siente su sexualidad o reza diferente, vuelve a extenderse en nuestra sociedad. Por eso, hoy, más que nunca, son necesarias políticas de memoria que trasciendan lo conmemorativo. Izan ere, bere esanetan ez du ezertarako balio plaka bat jartzeak, adierazpen instituzional bat egiteak, politikak gizartean sakonki barneratzeko gai ez bagara. Adierazi duenez, elementu horiek edozein demokraziaren mehatxurik handiena dira, eta beraz, beharrezkoa da elementu horiek adierazteko, azaltzeko eta ulertzeko gai izatea. Eta Espainiar gobernuak Jurramendiko 1976ko biktimak erreparatzeko formulak topatuko ditu. Ángel Víctor Torres, Espainiako lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak esan du Pedro Sánchezen gobernuak mekanismo osagarriak bilatuko dituela frankismoaren eta frankismo berantierren biktima izan ziren lagun guztiei ordaina emateko justizia kontua delako. Y tiene el compromiso del Gobierno, señoría, de que haremos todo lo que esté en nuestra mano para que caminemos con respecto a una ley de secretos oficiales que debería ya estar aprobada por parte del Congreso de los Diputados. Y buscaremos los mecanismos que sean suplementarios para poder dar respuesta a un acto de justicia, que es esa reparación a todas las... Erantzuna Abel Pozueta, EH Bildu hautetsiak egindako kontrol saioko galdera baten ostean etorri da. Diputatuak deitoratu denez, Jurramendiko sarraskia sekretismoz eta zigorgabetasunez betea jarraitzen du biktimek eta haien familiak hainbat hamarkadetan eskatzen duten errekonozimendu egia eta erreparazioa izatea eragozten baitute. Pero de verdad necesitamos una ley de secretos oficiales que realmente abran las puertas que están cerradas. Y por eso le planteamos una ley que de verdad aclare los episodios de violencia estatal que hasta actualmente están en la impunidad y desclasifiquen todo lo relacionado para conocer la verdad y que ayude en el reconocimiento y la reparación. Pozueta, se le ha terminado el tiempo. Beste 7 torturatu aitortu ditu Nafarroako gobernuak, balorazio positibo egin du Nafarroko torturatuen sareak eta egiari zorrek osatzen duten egiaren garaia da dinamikak.
Adierazi dute ebazpen hauek urrats garrantzitsua direla estatu indarkeriak lurraldean izan duen eragina agerian jartzeko eta urte luze zukatu edo isilarazi diren errealitateak aitortzeko, baina hala ere argi adierazi nahi izan dute Nafarroan eta Euskal Herri osoan estatuak eragindako giza eskubideen urraketa larriak argitzen jarraitzea ezinbestekoa dela eta egia justizia erreparazioa ez erreparatzeko bermeak eta memoria osoa oinarri izango dituen etorkizuna eraiki nahi bada behintzat. Honako hauek dira batzordeak aitortutako tortura kasuak. Javier López de Uralde Saez de Buruaga, brigada politiko sozialak torturatua 1974an, 1982an torturatu zuen Guardia Zibilak Santiago Hermina Díaz, 1985 eta 1986 bitartean torturatu zituen Polizia Nazionalak Carmelo Irujo Sáenz, Julián Nazar Nuin, Alberto Pio Oiaga eta baita C. Barbarin ere. Eta Espainiako Polizia Nazionalak eta 1986an eta Guardia Zibilak 2002an torturatu zuten Jorge Chocarro Zoko. Informazioaren aria. Stop Desahucios plataformak adierazi du Kongresuak alokairuaren negozio espekulatiboa babestu duela taldeak ohartarazi dunez, maizterrentzako babes neurriak mantentzari uko egiteak bizitoki alternatibari gabeko familien kaleratzen hazkunde esponentziala eragin dezake. Aitor Prieto. Gipuzkoako Stop Desahucios plataforma kritikatu egin du Espainiako Kongresuak 2026ko martxoaren 20tik 2027ko abenduaren 31 arte amaitutako alokairu kontratuen 2 urteko luzapena baztertu izana. Proposamen hori atzera bota zuten astearte honetan Madrilen PP, Vox, UPN eta Junts alderdien kontrako botoekin. Plataformaren ustez, luzapenaren aurka dauden alderdi politikoek horrela jokatzen dute, alokairuaren espekulazio negozioaren defentsan, errentari handiei mesede eginez eta maizterren gehiengo sozial handi baten interesen aurka, etxe bizitza duina eta eskuragarria behar baitute. Stop Desahuciosek azpimarratu duenez, etxe bizitzaren legeak araututako 3 urterainoko esoiko luzapenek indarrean jarraitzen dute tentsioan dauden udalerrietan, astelehen honetan, Arrasate, Pasaia eta Zestoarekin gertatu den bezala. Beraz, dagoeneko 13 dira zerrenda honetan agertzen diren Gipuzkoako herriak. Stop Desahucios elkarteak azpimarratu duenez, bozketa honek ez du atzera eraginik, eta beraz, arauaren ondorioak indarraren daude. Stop Desahucios elkarteak azpimarratu duenez. Eta aipatuko dugu, 2027an babestutako 190 etxe bizitza deskalifikatzearen aurka protesta egin dutela asteazken honetan, Ezkaba auzo Iruindarreko bizilagunek Nafarroko gobernuaren egoitzaren aurrean. Lab sindikatuko ordezkariek azpimarratu duenez, euren soldaten zati handi bat etxe bizitzara bideratu behar dute eta horrek izugarri baldintzatzen ditu euren bizitzak. Azpimarratu dutenez, urteak daramatzate etxe bizitzak deskalifikatzen eta datozen urteetan gehiago deskalifikatzen jarraituko dute. Iraganean UPNek eta PSNek gaizki egindako etxe bizitza politiketatik datorren arazoa dela salatu dute. Informazioaren aria. Gobernuak 157 milioi euroko partida onartu du ikastetxe publikoetan jantoki zerbitzu hobetzeko, janaria bertako sukaldetan prestatu dadila lehenetsiz. Inbertsio honi esker ikastetxeetan sukalde propioa duten jantokian sarea zabaltzen jarraituko da sare publikoan edatzen ari den eredu bat indartuz. Maria Ubarretxena, Lakuako gobernu bozeramailea. Elikagaien kalitateari, produktu freskoei, hurbileko produktuei eta ikasleen premiei lehentasuna ematen dien ikuspegian. Lakuako mugikortasun seguru eta elikagaien industriarekin lotura duten lanbide heziketako titulu berriak sortu ditu. Lehen dekretuak mugikortasun seguru eta jasangarrirako prestakuntzako goi mailako teknikariaren prestakuntza zikloaren kurrikuluma ezartzen du. Onartutako bigarren dekretuak oliba oliogintzako eta ardogintzako teknikariaren prestakuntza zikloaren kurrikuluma ezartzen du. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak berriz bertan bera utzi du Bilboko Jesus Maria ikastetxeko 59
langileen kaleratze kolektiboa. Eta bestalde izango du ere guraso eta haurrentzako eusfera ekimena astebete barrua abiatuko du taupa mugimenduak Euskal Herriko 100 herritan. Maiatzaren 7tik 17 gauzatuko da eusfera bete-betean eta etxean garatzeko misioen eta herrietan antolatuko diren euspazioen bidez parte hartuko dute 0 eta 12 urte bitarteko haurren familiek. Helburu nagusia haurren testuinguru linguistikoan eragitea da, haur bakoitzaren unibertsoa euskaldunagoa izan dadin. Kaftaldeko Solaris autobuseko izleak 125 milioi eurotik gorako 2 kontratu lortu ditu Suedian, guztira 204 autobus elektriko entregatuko ditu Nobina eta UBR Esberige operadorentzat. Alde batetik, Solarisek akordioa sinatu du Suediako Nobina operadorearekin eta horren arabera Solaris Urbino 15 LE modeloko 103 autobus elektriko entregatuko ditu. 0 emisioko ibilgailu berriak Estokolmen, Göteborgen eta Eskanen egongo dira funtzionamenduan eta 2027ko erdialdean hasiko dira entregatzen. Bestalde, Suediako UBR Esberit garraio enpresak eta Solaris autobusak erostea erabaki du oraingoan, 101 autobus elektriko izango dira eta 91 autobus elektriko hornitzeko enpresa berarekin orain hilabete batzuk sinatutako beste kontratu baten ondoren iritsi da hitzarmena. Udazkenean hasiko dira Baionako merkatu estalia birmoldatzeko lanak, eraikinaren egitura bere horretan mantenduz, 10 hilabete iraungo duten lanen helburua azoka erakargarriagoa bihurtza izango da, lanek irauten duten bitartean merkatua Roland Bardes zabalgunean ezarriko da. Azokaren azpiegiturak eguneratu eta argitasun gehiago ekarriko dute. Bestalde, udalagintarian esanetan, merkatarien lan egiteko baldintzak ere hobetuko dituzte eta ondorioz harrera egokiagoa egiten halko diote bezeroari. Birmoldaketaren amaieran, 21 postu izango dira Baionako merkatuan, haragi eta serriekin salteki bi, barazki eta fruituen beste denda bi, gazta denda bi, arraindegi bi, okindegi bat, oilasko erretegi bat, moko finantzako guztien postu bat, produktu italiar eta pizzak emango dituen postu bat, 3 sukalde bertako zein munduko mozkinak eskainiko dituena eta 4 ostatu. Berriz, aipatu beharra dugu aspaldienik beharrezkoa den arren turismo zerga ez da nahikoa Etxe Bilduren ustetan turistifikazioak Donostiari ekarritako ondorio negatiboak arintzeko. Alderdi subiranistaren arabera udal gobernua zerga honetaz probesten ari da, arloa berean hartu beharreko beste neurri batzuetaz ez hitz egiteko Egiberategi. Turismori ezarri beharreko zerga hitz egin zuen apirilaren 12an Jon Insausti Donostako alkateak honen ezarpena aurreratzeko eskatuz uda honetan indarrean sartu dadin eta ez 2027an Gipuzkoako aldundiak eta Lakuako gobernuak aurreikusten duten bezala. Apirilaren 24an ere amaitzen dira Gipuzkoako batzar nagusietan arau foral honi, foru arauari ekarpenak egiteko denbora. Apirilaren 24an. Eta guk eskara bakarra daukagu. Bat, baino garrantzitsua eta da, uda honetan aktibo egon beharko lukeela, aktibo egon behar duela zerga turistikoa Donostian. Hori da gainera, konsensu zabal batez Donostiar guztiok eskatzen duguna eta baita hemen udaletxe honetan alderdi politiko guztik behin eta berriz eskatu duguna. Alkateak Donostiak galdu ezen zezakeen aukera bat izango litzatekeela esan zuen arren azkar gogora ekarri zioten oposiziotik eta herri mugimenduetatik urte askoz zerga horren aurka egon dela EAJ. Kezkatuta gaude. Alkatearen jokabideak kasketa politiko batean bihurtu du 2017tik gutxienez Donostiako udalbatzak defenditu izan duen jarrera zergari dagokionean. Adierazpen horietatik aste batzotara Markel Ormazabal EH Bilduko zinegotziak agerraldi egin du gogorarazteko bere alderdiak duela hamarkada bat jarri zuela mahai gainean zerga hori ezartzeko beharra eta Insaustiren presen eta presioen ondorioz neurria beharrezko berme juridikorik gabe jaiotzeko arriskoa dagoela ohartarazi du foru arauak eskatzen dituen epeak ez errespetatzeagatik. Donostiako EH Bilduk hasierako ideia blindatzeko lan egingo du. Hau da, bildutako dirua, turismo jarduerak udaleko diru kutxan eragiten duen gastuak arintzera bideratzeko. Hau esan da, turismo politikari buruzko eztabaidari berriro ekiteko premia nabarmendu nahi dugu zerga turistikotik harago.
Koalizioak betidanik babesten duen turismo zergazarago Donostian turismoa gobernatzeko beharra aipatu du Ormazabalek, kontu ez baita, honen eragin arintzea, mugatzea baizik. Ildo horretan EH Bilduko zinegotziak nabarmendu du beharrezkoa dela adibidez, analisi matematikorako tresna espezifikoen bidez, hiriaren karga turistikorako ahalmena zehaztea edota auzoen turistifikazio indizea ezartzea, biztanleria egoiliarraren zaurgarritasun edo erresidentzia maila neurtualizateko. Eta enplegu kontuetan, baina zehatzago langilaren egunaren karietara esango dugu ere CIT, LKN, CNT, SK, Solidari eta Estela sindikatuen manifestazioa deitu dute biharko Iruñan soldaten prekarizazioaren aurka, bestalde SK, Estela, CIT, Alternatiba eta Bake Ekintza Antimilitarista imperialismoaren aurka eta bizitzaren alde mobilizatuko dira Donostian. Asteazken honetan agerraldi bateratu batean adierazi dutenez, krisi, langileen baldintzek hobera egin beharrean okerrera baino ez dutela egiten. Deitoratu dutenez, soldatapeko lana izateak jada ez du bermatzen bizitza duina izatea, dena igotzen delako soldatak izan ezek. Zentzu horretan gaineratu dute herritarren soldatak prekarizatu egiten direla, baina lan eta bizi baldintzak ere prekarizatu egiten direla krisi ezberdinen aitzakian. Nafarroan 2025ean hildako 35 langileak ere gogoan izan dituzte egun horretan. Agerraldian azaldu dutenez, Estatu espainoleko tasarik altuenetakoa da. Salatu dute patronalak eta gobernuak lanean hilko ez direla bermatzeko gaitasunik ere ez dutela. Bestalde, SK, Estela, CGT, Alternatiba eta Bake Ekintza Antimilitaristak Donostian deitu dute manifestazioa, 12etan Santelmo museotik abiatuta, asteazken honetan zabaldutako ohar batean azaldu dutenez, imperialismoaren aurka eta bizitzaren alde mobilizatuko dira. Deialdi hauekin batera, UGT eta Komisiones Obrera sindikatuek maiatzaren batean egingo dituzten mobilizazioak aurkeztu dituzte ere asteazken honetan. Bilbon, Donostian eta Gasteizen kaleak betetzeko deia egin dute eskubideak ez lubakiak soldata etxebizitza eta demokrazia lelopean. Informazioaren aria. Eta 2025ean Europan bizitako egoera meteorologikoak aldaketa klimatikoaren bizkortzearen erakusgarri dira, temperatura errekorrak, sute suntsitzaileak, elur gutxi eta Mediterraneo geroz eta zaurgarri batekin. Txosten batek kontinentearen aldaketak agerian utzi ditu, eguneko bizitzan herritarrengan dituen eraginez gain. Lander Martínez, egunon. Egunon, Peiet, egunon. Entzuleok, Florian Papenberger, RPR dira Europako aurreikuspen zentroko zuzendariak Europa azkarren berotzen ari den eremua dela berretsi du, 2025ean kontinentearen 95ean batez besteko temperatura gainditu zen, eta horrek eragin zuzena du bai Artikoan baita Mediterranean ere 2025eko klimaren egoera txostenak jasotzen duenez. Txostenak gainontzeko kontinenteak baino azkarrago berotzen den zonalde bat deskribatzen du, elur eta izotz gutxiago izan zen 2025ean lehortek gora egin zuten bitartean. Espainiar estatuan bereziki aldaketa oso nabaria eman zen udagaraian, herrialdearen hego eta ekialdean 50 egun baino gehiago izan ziren egoera termiko gogorrekin 32 graduko sentsazio termikoa gaindituz. Bestalde, suteek penintxula gogor kolpatu zuten ere, 400.000 hektarea baino gehiago erreziren, suteengatik Europa osoak pilatutako emisioen ia erdia eraginez. Udan ez ezik urte osoan zehar sumatu ziren aldaketak, elurrez estaritako eremua batez besteko historikoa baino 111 gutxiagokoa izan zen. Islandiak bere historian galdutako bigarren glaziar azalera handiena galdu zuen ere. Fenomeno honek adituen esanetan 6 milioi pertsona uholdeen arriskuan jartzen ditu. Mediterraneoak ere klima aldaketaren eragina pairatu zuen inoiz erregistratutako temperatura altuenekin. Batez besteko temperatura 21,5 gradukoa izan zen, batez bestekoa 1,2 gradugatik gaindituz. Horrek eragin zuzena du itsasoko biodibertsitatean. Kontinente zarra aldaketa hauen bizkortasuna apaltzen alegintzen ari da, hainbeste isuri sortzen dituzten erregai fosilak beste energia iturri batzuengatik ordezkatuz. 2025ean hain zuzen energia berriztagarriek Europako elektrizitatearen 46,6 ekoitzi zuten. Dena den adituek adaptazio hori azkartzeko beharra azpimarratu dute. Eta epaiketari gabeko exekuzioen kopuruak gora egin du berriro ere Kolonbian, eta berriz zabaldu dute oraindik itxigabe zeuden zauriak. Bakerako jurisdikzio bereziaren batzordeak 7.837 kasu identifikatu ditu.
Kolonbiako bakerako jurisdikzio bereziaren batzordeak positibo faltsuen zifra 7.837 pertsonatan kokatu du. Positibo faltsu horiek zibilen heriotzei egiten diete referentzia herrialdeak bizi zuen barne gatazkan ejerzitoak aurkeztutako bajetan oinarrituta. Gustavo Petro presidentearen esanetan mende honetan Amerikan izandako gizateriaren aurkako krimenik handiena da. Iban Cepeda presidentearen pakto historiko alderdiko senatariak datuak berretxe ditu ikaragarriak direla esanez. El número de las víctimas de falsos positivos o mal llamados falsos positivos asciende de 6.402 víctimas a 7.000, si no estoy mal, 837. Es una cifra monstruosa que debe sacudir la memoria y la conciencia de Colombia. Albiste honek 2021 emandako datuetan igoera nabaria uzten du 22%koa hain zuzen. Dena den datuak ez dira behin-behinekoak eta kasu gehiago atera daitezke argitara oraindik. Petrok eta Kolonbiako gobernuko beste hainbat kideek Álvaro Uriberen ardura nabarmendu dute. Gobernu aldaketa baten ostean Uribek segurtasun ministeritza lortu dezakeen hipotesiaren aurrean, agintarioiak aurretik justiziaren aurrean erantzuteko beharra azpimarratu du Zepedak. Yo desde aquí de una vez señalo como víctima de la violencia de Estado, que Uribe, antes que ser cualquier ministro o aspirar a cualquier cargo público, debe responder ante la justicia por los miles de falsos positivos que se perpetraron bajo sus dos gobiernos. Bestalde, Gustavo Petro presidenteak gaur egun Kolonbian 1983tik bizi den segurtasun egoera onena dutela berretsi du eta iragartzen den segurtasun kaosa ez dela egia. Joan den astean herrialdearen hegoaldean izandako hainbat erasok 21 heriotza eragin zituzten eta herrialdean segurtasunarekiko eztabaida berpiztu dute. Guztiarekin gadituko gara, eskerrik asko Lander. Gero arte. Otoitzak ere sailka daitezke. Informazioaren aria. Kirol aria naiz irratian. Surne Bilbaok FIBA Europa Kopa garaikurra bigarrenez irabazi du jarraian, Greziako PAOK Salonika taldea isi hartuta mendean 89-74, 10.000 zalez beteriko Miribilan jokaturiko finalaren itzuliko partidan. Garaikurrau jarraian irabazi duen lehen taldea da, baita finaleko itzulerako norgaiagokan aurkako emaitza bat irauli duen lehena ere pozez zoratu da Miribila eta ala mintzatu da ere Mikel Odriozola Bilbao Basketeko entrenatzaile laguntzailea naiz irraktiko mikrofonoetan atxeden alditik bueltakoa zaritu da. Bueno, oso lasaia ez, gauza pare bat ajustatu hartzien, defentsan pixka gogorrago marginen, kontaktu gehiagorekin eta erasoan jarraitu baloia mugitzen. Detektatu dugu egora paire batean abantaiatze gola, Jabik eta Jaumeko solan hona indute horri bonekin batera, eta taldeak oso ondo ejekutatu du orduan. Pazientzia asko izan dute, akats gutxi eta urtean aurrera pixkanaka goraka. Iker Gurrutxaga eta Xabier Larrañagaren eskutik izan duzuen orgeiagoka gurean jarraitzeko aukera, honako gauke emandakoa. Hemen ja urduritasunak hasiko dira, Xavier. Bigei batekoa, zoramena. Dontzaren barne kandiata, Eta bestelako kirol kontuetan aipatu beharra dugu ere emakumeen eskupilotarik onena bueltan dela Labritera eraberritu osteko lehen txapelak banatzeko. Sagardui Gaminde eta Ruiz de Infante erasun bikotek Labrit berrian ikusiko dute elkar igande honetan Nafarroko emakumeen Master Cupeko finalaren baitan. Eskuzko emakume honenak izango dira Iruñeko frontoian Sagardui Gaminde eta Ruiz de Infante erasun tartean, Alize Sagardui 14 urte baino ez dituen Goizuetarra txapela etxean geratu dadin saiatuko dena. Enara Gaminderekin batera jokatuko du Sagarduik, hau da, egungo binakako txapeldunak. Unir arte, txapelketa honetan partida guztiak irabaztea lortu du bikoteak. Beste bikotea, Ainhoa Ruiz de Infantek eta Itxaso Erasunek osatzen dute. Biek ez dute ezer oparitzen eta fisikoki ere prest daude partida luzatzeko eta
eta gogortzeko bikote sendoa direla erakutsi baitute. Igandeko finalak aldatzen, Nafarroako emakumezkoen lehen eskupilota kluba omentzeko ere balioko du emakume aitzindari hauek lehen urratsak eman zituzten. Jarraipena eta erreferentziazko txapelketak izan ditzaten beste modalitate batzuetara pasatu beharrik izan gabe. Eta Fortuna Kirol elkarteak Beoia Donostia lasterketarako eskuragarri zeuden 17.297 dortxalen zozketa egin du. 51.500 pertsonak baino gehiagok zuten aukera eta notarioen aurrean 12.979 pertsona aukeratu dira horrela zenbaki horren eta 30.275 zenbakiaren arteko eskabide guztiek dortxala lortu dute. Antolakuntzak ostegun honetan ekingo dio izena emateko beharrezko lokalizatzailea duten mezu elektronikoak bidaltzeari izan ematea maiatzaren 5-tik 11 bitartean egin ahal izango da. Sarituak izan ez direnak automatikoki igaroko dira itxaron zerrendara baieztatu gabeko plazak maiatzaren 12-tik aurrera banatuko baitira berriro. Informazioaren aria. Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Herri urratx maiatzaren 10ean, senpereko aintziran. Mirua, Kumano Motor, Anje Dualde, Janus Lester, Olaia Intziarte, Pirritx Porrotx eta Marimototx, Kukai, Gar, La Txama, Niña Coyote eta Chico Tornado, Linton Town, Hauen eta askoz gehiago. Maiatzaren 10ean, denok senpererat, denok herri urratxerat. Eman sostengua sehaskari, gero eraikiz laku bat urroka. Setasun guziak, herriurratx.eus webgunean. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Heldu zaigu analisi mailaren tenorean Naiz Irratira ostiral itxura duen ostegun honetan. Maialen Ferreira Aldierio.eseko kazetaria eta Josu Alberdi Berriako kazetaria dauzkagu gurekin goiz honetan. Egunon? Ondenoi. Egunon, Maialen, zer modu zaudete? Kaixo, egunon? Egunon, orain bai, orain entzuten zaitugu. Kaixo. Ongi? Bai, oso ondo, eta zuek? Ondo ere, Josu, zu? Hori da, zuk aipatu bezala, ostiral itxura honekin, ez? Hori da. Gaurkoan lehenago jungo gara eta guzti. Baina, lehenbizi, analisi maiko lanak amaitu beharra ditugu, eta esango dugu badirudi gutxinaka apaldu zuela, EAJaren eta PSren arteko talka. Gaurkoan notiziaz de Gipuzkoa Garak eta berriak jaso dute albisteren jarraipena azaletan. Hala ere, labur azaltzekotan esango dugu bigarren kapituloa zeharka eta Madrileko kongresutik heldu zaigula. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidentea, bere alderdiaren eta EAJaren arteko tentsioa baretzen saiatu da. Aitor Estebanek PSOEko ordezkariekin zuen bilera bat bertan bera utzi ostean. Sánchezek EAJarekin izandako krisia murriztu nahi izan du, Kongresuko kontrol saioan alderdi jeltzaleak gora aipatuz eta oposizio eraikitzailea eskartuz, baita legegintzaldia bere konpainia onarekin amaitzeko eskua luzatu zera. Por supuesto que quiero compañía y además buena compañía como la del Partido Nacionalista Vasco, de hecho. Maribel Bakero bozeramaile jeltzaleak egindako galdera bati erantzunez egin duala, Espainiako gobernuburuaren lehentasunak zeintzuk diren eta legealdia amaitu arte aritmetika parlamentario gaizto honekin nola heltzeko asmoa duen galdetuta. Usted sabrá cómo quiere llegar hasta la convocatoria electoral, si quiere compañía o no, presidente.
Sánchezek lehentasuntzat jo ditu hazkundea, enplegua sortzea eta hazkundea klase ertainaren artean banatzea. Eta horretarako, aritmetika parlamentarioa Zaragoko gauza asko beharko dituztela esan du. Hala nola interes orokorrean eta ez alderdikoian pentsatzen duten oposizio politiko eraikitzailea. Más allá de eso, señoría, lo que sí que le puedo decir es que para lograr todas esas prioridades, uno, necesitamos diálogo, y yo agradezco el diálogo y la posición constructiva del Partido Nacionalista Vasco. Necesitamos consistencia, porque muchas de estas transformaciones exigen tiempo, y necesitamos... Espainiar presidenteak aitortu du hori guztia lortu dutela EAJaren eta beste talde parlamentarioen babesarekin, eta eskerrak eman dizkie jeltzalei oposizio eraikitzaile horregatik. Bai, justuki jasoerari buruzko analisia irakurri daiteke gaurkoan berri egunkarian, Josu, zuk sinatutako lana dau. Jauziaren Zipristinak lerroburua jarri diozu dokumentuari izena, EAJ eta PSE, edo PSOE, bata besteren gatibu dira Madrid dala Gasteizen elkarren gobernuak mantendu behar dituztelako? Bai, nik uste dut, hor dago gakoetako bat, ez? Zenbateraino PSE konstiente izan den, edo zenbateraino bere kalkuluetan sartzen ote zen, txio horrek, ez? Eta nolabait hemen, ja nik uste dut, ez? Koalizio gobernukidearekin, ez? EAJarekin duen, ez dakit, gerra edo behintzat, ez? Eztabaida ageriko da publiko horrek, zenbateraino kalkulatu duen, horrek Madrilen izan dezakeen eragina, ez da? Nik uste dut hemen ikusi dugula, ez? Aspaldian dabiltza nolabait elkarri mokoka EAJ eta PSE, ez? Gai ugariren inguruan, eta segurazki azkenengo egun hauetan edo aste hauetan goia jodu, batez ere, bi gai potolo daudelako mahai gainean, ez? Txio hortan bertan aipatzen ziren bi horiek, ez? Batetik estatusaren gaia eta bestetik hizkuntza eskakizunena, ez da? Hor badute enfrentamentu bat, ez? Segurazki, indarra bertzaleak, ez? Posizio gertuago egon daitezken espazioak direlako, ez? Eta segurazki PSEek identifikatu duelako, berari, hoietan fronte bat ezartzea interesatzen zaiolako, ez? Berak identitariotzat, ez? Jotzen dituen gai hoietan, nolabait adierazteko, gu hemen gaude, ez? Gauza garrantzitsu hitz egiteko, begira bertzaleak zertaz ari diren, eta gu horrez gara egongo, ez? Nolabait, segurazki ikusi duelako bere botoak, hurrengo urtera begira, non arrantzatu ditzakeen, ez? Baina, karo, horrek badu erantzun bat, eta ikusi da, ez? Espainiako politikan ere, batetik, nik uste dut, Estebanek berak aipatu zuen, Estebanen beraren erabakiarekin, ez? Kontuan izan behar, norekin biltzera zijoan, ez? Ez zijoan Anduesarekin bakarri biltzera, baizik eta PSOeko ordezkariekin, ez? Hau, Madrildik iritsitako ordezkariekin. Eta bestetik, kongresuan ikusi genuena, ez? Bakeroren galdera eta Sánchezen erantzuna, nolabait, bazkide direlako Madrilen ere, eta ikusi da, ez? Harremanak azken aldian ez dira honenak, hori, bozketetan ikusten ari gara, EAJtik Espainiako gobernuari nolabait adirazi dizkioten hainbat elementutan, ez? Eta horrek erantzun bat izan du, eta ikusi beharko dugu, ez? Hemendikan aurrera, beste kasu batzuetan bezala, nolabait, pixkat baretze aldera jotzen duten bi aldeek, edo hau mantenduko den, aipatu dugu bezala, ez? Ja urte eta gutxi falta da hauteskundetarako, tonua gora doa alderdien artean, eta ikusiko dugu, ez? Benetan, ea honek gorantz egiten duen, tentsio horrek, edo baretzeko saiakera badatorren, ez? Hurrengo egunetan. Maialen? Bai, egia esan ez, nik uste dute bai badagoela orain, bretxa bat edo horrelako bai zerbait, bai hizkuntza eskakizunen aferaren inguruan, baina nik uste dut bai alde batetik, ez, inteligentzia artifizialarekin egindako argazkia eta horrelako ikamikak euren artean ez dakit antzerki puntu bat daukaten, ez, azkenen, badakigu bai, sortu zuten Ortuzar eta Mendia, orain dela urteak sortu zuten elkarren arteko akordioa edo behintzat bai PSE alde batetik eta bai EAJaren artetik horrelako erlazioa orain ezberdina da, bai Esteban eta Anduezaren partetik, ikusten dugu bai komunikatiboki, bai horrelako, bai debatetan eta bata bestearekin gehiago sartzen dira, baina azkenean ezin dugu ahaztu, ez, PSEek da, gero eta garrantzi handiagoa daukola gobernuan, indala 10 urtetan, aurrekontuen 4% bakarrik kudeatzen zuen, eta orain 18%, egia karteara garrantzitsuak edo geroz eta garrantzitsuak daukie, eta nik uste dut azkenen, euren artean ere
antzerki puntu bat dagoela eta badakitela biei komeni zaiela, bueno, era egoki baten egotia eta euren arteko erlazioa mantentzea, ez? Nik uste dut azkenen horrelako gauzak sortzen dira, bueno, bai komunikatiboki eta bai, bueno, kazetaritzat, bueno, mamia edo behintzat dauko eta gia da bizia ematen duela, baina gero, bueno, ez dakite alde batetik Pedro Sánchezen hitzez ikusita eta egia da bilera hori, bueno, Estebanek bueno, kantzelatu zuen bilera hori ezen ere, bueno, goi kargu batekin, osea da zan, bueno, telekomunikazioko sekretario batekin eta azkenen eta Bilbon gainera zen bilera. Eta nik uste dut, bueno, antzerki pixka bat daukiela eta badakitela, bueno, honekin ez direla inora ere helduko, ez, euren arteko erlazioa ez dute apurtuko eta nik uste dut badakitela. Horra, antzerki on bat egiteko behar dira aktoreak, eta ez dakite horretarako ere esan daiteken, horre premeditaziozko kontua izan zela, horre eneko handuezak zer nolako rola izango zen lege gintzaldi honetan, exekutibotik kanpo gelditzea erabaki zuelako, horre ez dakit pixkat jakina edo hau zer da, onartutzat eman beharko litzateken arrisku bat edo, Maialen? Nik uste dut baietz. Eneko handuezaren kudeaketa eta bere itxura bera olakoa da, ez? Bueno, bera nahi duena da, bueno, esatia ez eurak, bueno, ezberdinak direla, eurak ez dutela, edo ez da dela EAJaren menpe, ez? Baina errealitatea beste bat da, ez? Eta bata bestea erabiltzen du, eta politikan badak ikuzelakoak dizen. Gauzak, horrelako gauzak egongo dira, ez? Eta, bueno, hauteskundak heldu ahala, gehiago ikusiko dugu, eta bai komunikatiboki, eta bai, bueno, horrelako, ez dakit meme gehiago, baina nik imaginetan dut baietz, ez? Horrelako gauzak egongo direla, geroz eta gehiago. Baina azkenean euren arteko erlazioa nik uste dut oso sartuta dagoela, eta euren artean ondo erueten direla, naiz eta horrelako gauzak ikusten ditugun. Horre, historikoki edo normalean arako koaliziotan joera beti izaten da, bazkide handiek bazkide txikia jaten duela, adibide baten nahi baldin baduzu, nire iria bisitatu dezagun Irunen Jose Antonio Santana eta Eajotaren arteko gobernu bat banola bukatu zen ikusi genuen hori ere bai, eta bizi genuen, claro, dena hauteskunden atarian gertatu zen, zakit, gertatuko da, akaso, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSren arteko halako zerbait hauteskundeak heltzear daudenean, hau da, eneko handuezak bere rola hori jokatzen duenean, bada, epe luzerako apustu bat urrengo hauteskundetara begira Josu? Nik uste dut, pixkat ez, Maialenek aipatzen zunaren bidetik, nik uste dut, nahiko argi dutela bi aldek koalizio gobernu horrek, gobernu hori mantendu behar dutela, ez, hau da, nik uste dut, beraiek hor ikusten dutela apustu bat, aurrera begira ere, eta nik esango nuke, epe erdira, behintzat, halako apustuari eusteko asmotan egongo direla bi aldeak, ez? Baina hor badago, aipatzen zenuen horren bidetik, ez? Hor badago, karo, hauteskunde, bueno, ez da, kanpaina aurrean gaudela ja esan dezakegu agian, ez? Udal eta foru hauteskundei begira, baina noski Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak orain dela 2 urte egin ziren. Hau da, oraindik beste 2 falta dira, ez? Nolabait hauteskunde horietara iristeko, ez? Nolabait ziklo batean sartzen garenean, hor, ez? Hauteskunde nolabait errondak ez bat bestearen atzetik datozenean, hor arriskuak badaude, ez? Hau da, zenbateraino tenkatu behar da soka hori, ez kanpora begira, barruan beste, ez? Gauza askotan ados daude eta nolabait politikak aurrera garatzen dituzte ez, gobernuetatik, baina, bueno, zenbateraino tenkatu daiteken soka hori, kasu honetan, ez, udal eta foru hauteskundei begira, jakinda, oraindik beste urtebete gutxienez iraun beharko dutela, ez, Eusko Jaurlaritzan koalizio gobernu hori mantentzen, ez. Baina egia da, nolabait, halakoak gerturatu hala, ez, nolabait, tentsioak edo behintzat, publikoki ematen diren eztabaida areagotu joaten direla, zergatik, bi aldei, ez PSeri bakarrik, ez, kasu honetan txio horren kontura, baizik, eta bi aldei interesan zaielako nolabait, bueno, adieraztea, koalizio gobernu honetan, edo nolabait bosei begira, nik badaukat nire programa propioa, ni naiz zure interesa, nolabait, hautesleia adierazta, ni naiz zuen interesa defendituko dituena, naiz eta kasu honetan, PSren kasuan, bazkide txikia izan, edo nolabait, bueno, nolabait eskutuan egon beharrean gobernu horren barruan, nolabait adieraztea,
gai izan daitekela, apustu propio bat izateko, eta bosetara haien aldeko boto eman berdela, eta ez EAJaren aldeko boto bat, ez? Nola uztartzen diren bi elementu horiek, ez? Batetik koalizio gobernuak eustea, eta nolabait eurek egoki ikusten dituzten politika horiek aurrera eramatea, eta bestetik hauteskunde begira diskurtso bat adieraztea, nolabait, boto emaileak erakartzeko eta indar egiteko, ez? Nik uste dut PSeren kasuan, ez? Berriro diot, gai hauetan ikusi duela batez ere, ez? Elementu hori, ez? Nik uste dut, berak identitario eta jotzen dituen horietan, euskera eta estatusa, ez? Autogobernua, hor ikusi du nolabait indar egiteko aukera, eta agian hor dago gakoetako bat, ez? Jarraituko du akordioak egiten beste elementu batzuetan, baina kasu honetan hizkuntza eskakizunen nauzian esaterako, agian saiatuko da akordiorik ez egoten, akordiorik existen, eta hor nolabait markatzen diferentzia bat, eta nolabait, bosetarako tresna bezala erabiltzea, ez? Gero, hauteskunde garaia iristen denean, beraien diskurtsoetan, beste gai batzuk nagusituko dira, baina eskutuan hor egongo da, ez? Nolabait, guk jokabide hau hartu genuen gai horren aurrean, ez? Kontuan izan ezaz, nolabait, boto emaileei halako zerbait adierazteko asmo bat, bai. Intrigarako ere eman zuena atzoko jardunalditik ere izan zen Maria Ubarretxenaren prentsaurrekoan hainbatetan galdetu zitzaiola, horrea gobernu bilkuran aipamenen bat edo egon ote zen. Baina, esan zen bakarra da, Pradares lehendakariak eraman zuela aipagaia, eta besterik ez ezakite. Intriga sentitzen duzu, zer aipatu ahal izan zenagatik, Maialen? Intriga, badakigu Barretxena ere oso lasaia dela bere prentsaurrekotan, eta beti saiatzen dela ez, dena era positibo baten asaltzen, ez? Baina gero ez dakigu zer dagoen horren atzian, ez? Nik uste dute, eta ere Josuk aipatu den moduan ikusiko dugula, ez dakit ja gauden, baliteke baietz, ez, hauteskunde hasiera baten, edo behintzat prekampaina horretan, eta nik uste dute EAJak badakiela bere aurkaria, edo behintzat geroz eta gehiago udal askotan EH Bildu dala, ez? Eta nik uste dut azkenen hori igertzen da, eta baliteke hizkuntze eskakizunetan, edo alde batetik, edo estatutua, edo behintzat kompetentzia lortzerakoan, bere erramentak izatea, bai botoak bere ganatzeko, eta baita ere, beste erabateko koalizioak lortzeko bai udaletan, eta baita ere, ja ikusita, izango dienean hauteskundeak, Eusko Gobernuan ondikon falta dela denbora, ez? Baina nik uste dut azkenen helburua izango dela PSE kontentu mantentzea, ez? Era batera ero bestera, nik uste dut egia dela, behar bada koalizioko beste talde txikia edo behintzat kide txikiagoa dela, baina beharrezkoa dela mantentzeko, ez? Eta alternatiba nik uste dut ez dut ikusten, ez? Ze PSE Euskadiko Alderdi Sozialista eta EH Bilduko arteko horrelako akordio bat ez dut ikusten behar bada bai udaletan edo udal batzutan edo txikitan, baina ez era orokor batean, ez? Nik uste dut azkenen Madrilen joera handiagoa edo gertuagoa daukate EH Bilduko kideekin hemen baino. Ez dakit zergaitik den, baina nik uste dut azkenen Alderdi Sozialistari asko kostatzen zaiola EH Bildurekin esertzea eta eurekin neurriak hartzea, ez? Eta hori ez da gertatzen adibidez, EAJ eta Alderdi Sozialistarekin. Orduan nik uste dut azkenen, ez dakit hizkuntza eskakizunetan behar bada, igual kapasa izango dira jeisteko eskakizun hori PSE kontentu mantentzeko, baliteke igual baietz ez, tamales, ze nik uste dut azkenen badakitela, merezi dutela euren arteko akordioa mantentzea, eta nik uste dut azkenen politika hori dela ez, soka hortatik tiratzeko edo behintzate jendea kontentu mantentzeko eta akordioa beste urte askotarako mantentzeko horrelako akordioak edo behintzat horrelako neurriak lortzea. Josu? Nik uste dut hizkuntza eskakizunen kasuan ere, ez? Ikusi beharko dugula, ez? Eztabaida honek zer ematen duen, nolabait, ez? EAJak iriki duenean, eztabaida, ez? Bildura ere EH Bildura ere iriki duenean, ikusi beharko dugula honek benetan zer ematen duen, ez? Zenbateraino aukera erreal baden, ez? EAJaren eta EH Bilduren arteko akordio bat egotea, edo zenbateraino antzerki bat izan daitekeen, ezta? Hau da, PSerekin ez dut lortu, saiatuko naiz bestaldetik, nolait adierazi saiatuko naiz bestaldetik, baina gero akordiorik ez egotea, eta lehengo egorara itzultzea berriz ere, ez? Nik uste dut hor,
azken asteetan ez negoziazioak egon direla, ez EAJaren eta PSren artean, baina PSek nolabait adierazi duela, ikusi duela, ez agian etzaiola komeni dagoen tokiti mugitzea, etzaiola komeni ez auzi horretan nolabait aurrera pausoak ematea, eta hor planto egin du, ez? Nik Andueza bera atera zen prentsa aurrera, nolabait adieraztera, nik ez dauka aurrera biderik, kasik esan, ez negoziazio maitik altxako dela, baina bai, esan ez, EAJ doan bidetik gu ez goaz, eta hemen geratuko gara, ezta? Nik uste dut ikusi behar dela, ez? Oain benetan, atzo aurkeztu ziren, ez? Zuzenketa sorta berriak, ikusi beharko dugu, ez? Horrek emaitzak izan ditzakeen, argi dago, ez? EH Bilduk eta EAJak Eusko Legebiltzarrean duten gehiengoa oso handia dela, ez? Eta segurazki EAJak eta PSek osatzen duten gehiengoak, baino ez, nolabait ez dakit legitimidade demokratikoa handiagoa izan dezakela, ez? Biak dira, ez, gehiengo osoak, baino nolabait izan dezakela, ez? Baina ikusi behar da ea benetan, posible den, ez? Halako akordio bat, berriz ere gauza bera pasatzen da, ez? Zenbateraino, EAJak kasu honetan edo Bildu berak izan nahi dezake, elkarren arteko akordio bat egin, ez? Berdina, ez? Hauteskundetara begira, adierazteko ea nolabait kontrakortasun bat edo elkarren arteko lehia horretan, ez? Zenbateraino interesatzen bakoitzari, ez? Naiz eta izan oso gai potoloa eta oso gai garrantzitsua eta benetan erabaki bat hartu behar duguna, ez? Azkenengo hilabete eta urtetan bizi zenari garen oldarraldi judizialari aurre egin ahal izateko, baina ikusi beharko dugu, ez? Urrengo asteek zer ematen duten, eta egia esan naiz atrebitzen, ez? Aurreratzen eztabaida horrek edo negoziazio horrek eman dezakena, da ikusiko dugu, ez? Benetan zein diren emaitzak. Behintzat eman dezakena da, akaso euskararen eskakizunen auziari dagokionez joerak aldatu aldaitezkela edo ezakit hausartzen zarete. Nik uste dut, ez dakit, gauza bat da, nahi duguna edo behintzat, ustoko duguna, edo bai Josuk aipatu duen ez legitimidade demokratikoari begiratuz, egia da zentzuzkoa izango litzatekena euren arteko akordio batera, ez bakarrik hezkuntza eskakizunari begira, ez? Nik uste dut azkenen, herriak gehien bozkatzen dituen bi alderdi sendo dira, eta egia da, aurrerantzean, Euskal Herriko estatutu edo behintzat autonomia gehiago izateko zentzu guztia duen arteko akordio bat izango litzaketekera, baina errealitateari begira nik uste dut oso urruti daude, ez? Egia da, baliteke igual Europan edo elkarren arteko akordiotara heltzea elkarrekin hauteskunde batzutara lortzeko, baina nik uste dut azkenen hizkuntza eskakizuna edo bai oldarraldi judiziala EAJari ez dakit hainbeste interesatzen zaion horren aurkako zerbait egitea, jakinda PSren jarrera zein izango dan, eta jakinda euren aurka agertuko direla, ez? Nik uste dut azkenen bai Euskal Gizartean merezi duela EAJ eta EH Bildu bateratu bat egotia eta egia da bai euskararekiko eta bai lehen esan dudan moduan, ez? Bai autonomia eta estatutuari begira komeni zaielako, baina alderdi sozialista hor dago, udal askotan elkarrekin daude, gobernuan elkarrekin daude indala urte asko, eta nik uste dut azkenen EAJak badakiela EH Bildurekin pausuak ematen baldin badau, bestea horlan jarriko da, eta gainera badakigu Anduezaren jarrera, mendia edo beste kide batzuek alderatuta gogorragoa dela, edo behintzat hori antzesten dau, ez? Ikusten da nahi duela protagonismo handiagoa izan, eta EAJak nik uste dut hori badakiela. Hortxe izango dugu koxka eta intriga hurrengo egun eta asteetarako. Dagoeneko goizeko 9 dira eta nabarmenduko dugu Global Summit Flotillan parte hartzen duten ekintzaileek ohartarazi dute ontziak erasopean daudela. Israelgo armadak hainbat ontzi abordatu bai ditu nazioarteko uretan. Zalo Badiola, egunon? Egunon, Pegi eta egunen entzuleok, bai ala da, eta gainera erasotuetako itsasontzien artean bi euskal ekintzailerenak daude, naizi gertatutakoa kontatu ahal izan diote, azaldu dute, goizaldeko 3 aldera atzeman dituztela, itsasontziari tiro egin diotela, eta dena hankaz gora jarri ondoren, hor utzi dituztela, orain remolkatuak izateako itxarotean ari dira. Abordatzean itsasontziaren komunikazio kanalak hautsi dituzte, irrati bat izan ezik, eta beraz, gainera
Gainberako ontzidiarekin komunikatu ahal izan dira horren bitartez, eta gainera aurkitu dituzten telefono mugikorrak ere, konfiskatu dizkietela azaldu dute. Atzemandako ontziak Palestinatik 700.000 eta Greziako kostaldetik 100.000 daude, Greziako penintxula eta Peloponeso eta Kreta uhartea banatzen dituzten uretan hain zuzen ere. Israelgo armadak bere aldetik 7 ontzi atzeman dituela ziurtatu du. Greenpeaceen Arctic Sunrise ontziaren bidez jakinarazi du. Aipatu erasoa ontzidia buelta ematera eta jatorrizko portuetara itzultzera behartu du mezu baten bitartez laguntza humanitarioa eramana izan ezkero ezarritako kanalen bidez egiteko hartaraziz. Eta hala ez bada, haien esku dauden beharrezko neurri guztiak hartuko dituztela mehatxatu dute, Gazaren blokeoa bermatzeko hartarazi dute ere, ontzia hartu eta aktivistak auzipetuko dituztela. Adi, izango era flotillaren bueltan gertatzen denari, baina eguneko bestelako kontuak ere aipatu beharra dauzkagu. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pei, egunon entzuleok, Gasteizko Legebiltzarreko plenoarekin adi egongo gara ostegun honetan ere, EAJ eta PSeren arteko polemikaren berririk dagoen, era berean, enplegu publikoaren legearen aipagaiak ere atera litezke. Bilkura berean, EH Bilduk mozio aurkeztuko du Osakidetzako medikuen eskaeren arira eta sumarrek ezkutu sozialari buruz. Nafarroako Parlamentuko osoko bilkuran berriz, Irango egoerak eragindako krisia baretzeko neurriak aurkeztuko dituzte. Donostiako plenoan Aieteko Institutu Publikoari buruzko mozioa da bozkatuko dutena, eta bestalde euskararen doakotasunean aurrera egiteko eredu berria aurkeztuko dulakoak Bilbon. Iruñan 2025ko San Ferminen ingurumen ekonomia eta gizarte inpaktuari buruzko txostena aurkeztuko dute. Oiartzun Gourmendia Haurreskolako langileek agerraldia egingo dute arratsalde honetan, eta Gipuzkoako egoitzetako langileek ere elkarretaratzeak egingo dituzte udaletxeen aurrean. EH Bilduk agerraldia egingo du Guardianen egoitzaren aurrean maiatzaren lehenaren arira. Kiroletan aipatuko dugu Bilbao Basketen garaipenaren ospakiztunak espero direla arratsalde honetan Bilbon, eta amaitzeko kulturan kontu bakarra Euskal Herriko txinatar diasporaren artxiboa erakusketaren aurkezpena hartuko duela Itsas Museumek. Hoiesek ostegun honetarako aurreikuspenetako batzuk. Oso ondo, eskerrik asko Itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidi dagokienez badago nabarmentzeko jazueraren bat? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon, besterik ez Pei. Seguraldiari dagokienez esango dugu, buelta ematen ari dela zerua, gutxinaka Donostian behintzat, gaurko espero da, eguraldiak gutxinaka oberantz egitea, temperaturi dagokienez esango dugu, 12 gradu dauzkagula Gasteizen, 14 Iruñean, 16 gradu Bilbo ala Maulen, 17 gradu Donostia eta Donibane Garazi eta Baionan, eguraldiaren xetasun guztiak, Iker Ibarruzeak. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizpartean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, hodeiak beti ere ugariagoak izango dira lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, eta bertan oraindik euri zaparradaren bat edo beste izango da, ekaitz kutsukoak izatea baztertu gabe. Ondoren eguerdi aldera giroa lasaitu egingo da lurralde osoan, baina arratsaldean hodeiak ugarituko dira eta berriro ere ekaitzetara joko du. Zaparradak han-hemenka emango dira eta lurralde osotik sakabanatuko dira, tarteka ekaitza joko du, baina beti ere aukerarik handiena ekaitz hauek lertzeko Pirineoetan izango da. Hala ere atzokoekin alderatuz eta ekaitzak ez dira hainbesteren jokoak izango. Haizeak egotik eta bizi xamar joko dugunaren lehen zatian, bigarrenean iparraldekoa nagusituko da. Temperatura minimoek gora egingo dute, 11 eta 16 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego isurian 20 eta 24 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak kostaldean emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Trainako San Prudentzio jaietara zoaz? Joan zaitez Euskotrenekin. Zerbitzu bereziak, kezkarik gabe goza dezazun. Informatu ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Laneko ongizatea hitz egitea, prebentzioa hitz egitea da. Komunikazio argiak, antolaketak, plangintzak eta langileen parte hartzeak lan ingurune seguruagoak eta osasungarriagoak sortzen dituzte. Lanean ongizatea sustatzen dugu. Prebentzioa da abia puntua. Osalan, ekonomia, lan eta enplegu saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria.
Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Dantza hauez ukatu Dantza dezagun gubiak Kajalin Ahaide juntan gozagitin Aspalditik nahi neizun erra Bai kuntatu belarrixi luan Bihitz simple benanula erra Dantza dezagun gubiak kajalin Ahaide juntan gozagitin Dantza dezagun gubiak kajalin Ahaide juntan gozagitin Kolore zure Espainiak Etez digozo zure ahua Kanta ditzagun gure urratsak Kanta dezagun gubiak kajalin Ahaide juntan gozagitin Dantza dezagun gubiak kajalin Ahaide juntan gozagitin Bai goza Kanta dezagun gubiak kajalin Ahaide juntan gozagitin Bai goza kanta Dantza dezagun gubiak kajalin Ahaide juntan gozagitin Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herri untan,
gu gira lehen indaga, EH baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Berrogeita bat puntuz goitik. Minutu bat igaro denean. Ai. Hemen ja urduritasunak hasiko dira, Xavier. Bai, Barrun. Bai. Traseken saskaketa. Tigei batekoa. Zoramena. Aura Dontzaren barrikadieta. Ditasonen. Txapela! Bai. Barrura! Ina! Irutik iru! Luke Pedrasen! Eta liuko! Bagaioko! Zeruti jeitsi da! Birrintzi hori egiteko! Barrura gimnaseona! Eta birrintzia! Ozarren zaletuak jarreneko zutik biribila. Tegi 28 segundu. Zora mega, hau da biribila. Sekulagoa da. Bai, eta naiz irratia hemen. Zuzenean. Beste behin ere, Euskal garaipen bat kontatu dezagun. Eso behar dago.
Goizeko 9:00 eta 17 aurrera goaz eta esango dugu bihar maiatzak lehena langileriaren nazioarteko eguna dugu. Jardunaldia nola heltzen den aztertuko dugu Igor Arroyo Lab sindikatuko koordinatzaile orokorrarekin. Egunon? Egunon bai. Bitxikeriagatik maiatzak lehena bilatu dut Google bilatzailean eta nabarmenduriko 7 albistetatik 3 aipatzen dute. Merkadonaren ordutegia zein izango den bihar, Sevillan ze supermerkatu izango den zabalik bihar eta beste inbeste Bartzelona eta Katalunian. Distopikoa dirudi, orain artean berezkotzat ematen genituen elementuak arriskuan daude? Ez dut uste, nik uste dut badagola interes bat, bai borroka sindikala, bai sistema kapitalistarekiko bilatzen diren alternatibak, edo eta maiatzaren lehena bezalako erreferentziak bigarren maila batean kokatzeko eta ezkutatzeko. Horrek ez gaitu harritzen, baina horren gainetik guretzat oso importantea da jarraitzea izaten mugarri bat, mundu osoan ospatuko den mugarri bat, oroitarazten duena hemen badagola sistema injusto bat, langileria esplotatzen duen sistema bat, eta beharrezkoa dela sistema bidegabe eta gero eta bidera ezinago hau aldatzea, beharrezkoa dela, eta gainera historiak erakusten duela jendartea, herri langilea antolatu denean, posible izan duela aldaketak bultzatzea. Nik uste dut jarraitzen dutela beldur izaten sindikalismoaren gandik, eta kontziente direla asmatzen denean, bai antolaketa ereduan, bai lanildoetan, bai borroka ideologikoa egiteko moduetan, kontziente direla langilok zer nolako indarra daukagun, eta horregatik nahi dituzte gure erreferentziak, maiatzaren lehena besteak beste, bigarren maila batean utzi eta ezkutatu. Lab sindikatuak mobilizazio ezberdinak egingo ditu Euskal Herrian zer bihar, langileen aldeko politikak aldarrikatuz, gerraren eta bizitzaren garestitzaren aurrean. Ikusten duzue hautetsiak egoerak behar dituen neurriak hartzen? Bueno, guk ikusten duguna da mundu mailako krisi orokor batean gaudala, esan dudan bezala sistema bidegabe bat gero eta bidera ezinagoa dala, munduko baliabide naturalak mugatuak dirala, ekosistemaen gaineko presio handi bat ezartzen ari dela, eta gaina baliabide mugatu horiek eskuratzeko gerra imperialistak bultzatzen direla, ez? Eta horren aurrean guk esaten duguna da, honek guztiak albidera darama, jendartea, humanidadea, mundua, eta honen aurrean alternatibak planteatu behar ditugula, eta alternatiba nagusiki da mugatuak diren baliabide horiek modu justuago batean banatu behar ditugula, bai herri desberdinen artean, baita herri bakoitzaren baitan ere. Aipatu nahi dut, justu data hauetan, bai azken aste honetan eta baita ere gaurko egunez, gure labeko kide batzuk non dauden, ze berriki etorri dira, Mai eta Imanol Saharatik, iratxe gaur helduko da Irlandatik, Sinn Féineko urtero egiten duen biltzarrean, eta hor hainbat sindikalistekin egon delako, Kuban dago Miriam, bertako maiatzaren lehenean parte hartuko duelako, eta dur daukagu flotillan, Greziako uretan, erasotua izan den flotilla, Israeldar armadaren aldetik, bai Greziako uretan eta baita nazioarteko uretan, baina hor dago, gure kide bat, beste Euskal Ordezkaritzarekin batera, Palestinari ere elkartasuna adierazten, ez? Iruditzen zait badela momentua salatzeko sistema injustu hau, eta gero herrialde bakoitzaren baitan baita ere aberastasunaren banaketaren bidean neurriak planteatzeko. Eta gu planteatzen ari garenean neurri horiek, besteak beste gutxieneko soldata bat, gutxieneko pentsio bat, etxe bizitza eskubidea, zerbitzu publiko duinak herritar guztiontzat, ikusten dugu hemen momentuz gobernatzen jarraitzen duten EAJak eta PSek Euskal Autonomia Erkidegoan, edota PSN geroa bairen gobernuak, ez duela borondaterik sakoneko neurriak hartzeko langile jendearen alde, ez? Eta guk uste dugu horrek gero eta koste politiko eta elektoral handiagoa daukala, hemen badagolako langile sektore kontziente bat, antolatua, aktiboa, ikusi dugu, nola alderdi sistemikoak izendatutzeko egun horiek arazoak dituzten, beraien gero esaten dute komunikazio arazoa dela, baina nik uste dut ez dela soilik nola komunikatzen duten, baizik eta zer dioten, ez? Eta zer ez dioten.
ze askotan aipatu dugun bezala gobernuen agendan ez dugu ikusten langileen interesekoak diren gaiak mai gainean, ez? Eta ikusten dutugu, jarraitzen dutela neurri handi batean patronalari begira eta patronalari begirako politikak egiten, ez? Eta berriro diot, horrek koste politiko eta elektoral gero handiagoa dauka, eta guk konbentzimendua daukagu sindikalismoaren bidez lortzen ari garela eta lortu dezakegula aldaketa sozial eta politikoak bideratzea. Aipatu duzu, kide bat flotillan dela, jakineko genuke, lehen aipatu dugu, goizeko 9:00 erasoa jasan dutela, zein da bere egoera, nolako eraso izan da? Gu badakigu hainbat ontzi interceptatu dituztela, badakigu ere beraien erasoen helburua izan dela ontzi hoien nabigatzeko sistemak bertan bera uztea. Horrek dauka helburu politiko argi bat, eta da flotilla ez iristearena Turkia lehenengo eta gero Gazako inguruetara, helburu politikoa argia da, eta horrekin batera salatu behar dugu bertan flotillan dauden kideen edo lagun horien ere segurtasuna arriskuan jartzen dela. Momentuz dakiguna da, ondo daudela, bai Euskal Herritik joandako delegazioa, baita ere oroar flotillan parte hartzen dutenak, baina itsasoan nabigatzeko sistemak ondatzeak bere arriskuak eragiten ditu. Badakigu Israelek ez duela arazorik olako arriskuak eragiteko, badakigu Israelek ez duela inolako etikarik, ez? Eta gainera, flotillako kideek esaten duten bezala, jartzen balin badugu horren aldean, ez? Momentu honetan egia da, segora zaila dela, ez? Hor dauden voluntarioentzat eta hor alegin hori egiten ari diren militanteentzat, baina beraiek esaten duten bezala nolabait gai nagusia ez da beraien egoera, ez? Beraien egoera, hor daude, egiten ekintza politiko bat, eta gu ari gara horren jarraipena egiten, eta horrei besa ematen, baina benetako egoera larria da, Gazan eta Palestinan oroar bizitzen ari dena, eta jarraitzen duelako, politika genozidak, eta jarraitzen duelako, eta iruditzen zaigu, Israelekiko presio egiten jarraitu beharra dagola, ezin dugula onartu apartheidaren erregimen honek jarrai dezan beste egun bat gehiago, ez? Eta zentzu horretan hori jarri nahi dugu ere mai gainean. Bestalde, Espainiar estatua dota Euskal Herriari dagokionez, Hego Euskal Herriari dagokionez, deigarria izan den albiste ere bada, alokairuen luzapen dekretu espainiarrerekin gertaturikoa, honeka ala soldataren inguruko aldarrikapenek ere agerian uzten dute gaur egun langile izatea bateragarri izan daitekela pobrezian bizitzarekin? Bai, argi eta garbi. Momentu honetan bere garaian erabiltzen zen plusbaliaren kontzeptua, oraindik ere baliagarria da azaltzeko egoera, plusbaliaren plusbalia ateratzeko momentu honetan bi esfera nagusi, edo hobeto esan da 3 esfera nagusi daude, ez? Bata da enpleguaren esfera, jakina denez hor enpresa handiek egiten dituzte beraien inbertsioak, baina beraien helburua ez da enplegua sortzea edo produktuak ekoiztea. Hori guztia da bitarteko bat etekin batzuk sortzeko. Alegia lan prozeduren bidez langileengandik etekinak ateratzeko. Bigarren esfera da zaintzarena, porque hor zaintzan badaude doako lan asko, nagusiki emakumeek egiten dituztenak, sistemarentzat doan ateratzen direnak, ez? Eta hirugarrena da etxe bizitzarena. Etxe bizitza bilakatu da plusbalia ateratzeko espazio nagusietako bat, hor badaude rentista batzuk, badaude enpresa handi batzuk, badaude inbertsio funts batzuk, eta badaude errenta altu batzuk, alokairuen bidez eta salerosketa prozesuen bidez, etekina ateratzeko beste helburua ez daukana. Eta etxe bizitzaren helburua izan beharko luke, jendeak izaterena, aterpea, izaterena leku bat duina bizitzeko eta bere bizimodua garatzeko, baina momentu honetan da espekulazio objektu. Orain arte estatuan hartu diren neurriak, eta baita ere euskal instituzioek hartu dituztenak, guretzat ez nahikoak izan dira. Alokairuen nolabait luzatuko balitz, alokairuaren gaineko kontrol mekanismo horiek, edota eremu tensionatu izendatzeak hainbat herrik, egoera nolabait arindu dezakete maila batean, baina iruditzen zaigu ez dela nahikoa, ez? Hemen badagola sakoneko arazo bat, eta sakoneko arazo bat hau konpontzen dela etxe bizitza eremuaren gaineko kontrol publikoa berreskuratuz, ez? Eta horretarako guk erabaki estrategiko bat hartu dugu, eta da hemendik aurrera lab bilakatuko da ez soilik
enpleguari edo zaintzari begirako sindikatu bat, baita etxe bizitza sindikatu bat. Hau da, guk ja antolatzen hasi gara gure sail sindikalak, alegia maizterrak enpresa jakin baten propiedadetan bizitzen ari direnak, ja antolatzen ari dira sail sindikal bezala, modu kolektiboan antolatzen ari dira. Antolatzen ari gara lehenengo alokairu greba, Euskal Herrian gertatuko dena, alkiler seguro enpresari begira, eta iruditzen zaigu, gai honetan ere, etxebizitzaren gaian ere, antolaketa kolektibo horrek balio handia daukala, benetan arazoari konponbidea emateko edo konponbidea ematen hasteko. Horre, akaso hausnarketarako izan daiteken kontua bada, baina ikusita panorama hau, eta horre aipatzen genuen kontzeptu hori, langile eta pobre izatearena aldi berean, horiekala baten batek ere hausnartuko du, zertarako lan egin, pobrezian egon behar badut, eta guzti? Bueno, nik uste dut denok nahi dugula bizitza honetan, bizimodu duin bat izan, eta baita ere nahi dugula aportatu jendartean. Osea, nik ez dut uste hemen jendean agia denik, edo jendeak bilatzen duenik bere onura pertsonala. Osea, orokorrean pertsonentzat, osea, nahi dugu izan utilak, eta nahi dugu zerbait aportatu, eta nahi dugu lan egin, baina nahi dugu lan baldintza duinetan lan egin, eta nahi dugu gure lanaren gaineko kontrola, osea, nolabait alienaziorik, esplotaziorik gabeko lan bat egin nahiko genuke. Ze gertatzen da? Gaur egungo sisteman, ezartzen dela, berriro diot, helburua ez da jendarteari aportatzea, helburua ez da lan duin bat bermatzea herritar guztiei, helburua da produktu batzuk edo zerbitzu batzuk sortzea, etekin batzuk eragiteko. Eta hori da kapitalismoaren funtsa. Eta ohituta gaude, baina niretzat harrigarria da instituzio publikoek horren guztiaren apologia egitea, ez? Iruditzen zait, ez dela zentzuzkoa. Osea, erdigunean ez luketela egon beharko etekinak, baizik eta nolabait, bai enpleguan eta bai zaintzalanen bidez banaketa bidezko bat, bai enpleguarena eta zaintzalanena, eta hoien bidez sortzen den aberastasunaren banaketa bidezko bat. Kuriosoa da ikustearena, nola kesu diren momentu honetan patronala kesu den absentismoaren inguruan eta holako gaien inguruan, ez? Gu sistema sozialista batean egongo bagina, seguru esango lukete, absentismoaren arazoa sistemarena da, ez? Eske sistema sozialistak ez ditu motibatzen langileak, ez? Baina hemen gaude sistema kapitalista batean, eta orduan esaten dugu, hemen arazoak baldin badaude absentismoarekin, nor da arazo horien erantzuleak? Lehenik eta behin, zeintzu dira arazoak? Ze guk esan dugu, absentismoa, alegia, norbaitek naita ez joatarena lanera, ez duelako lan egin nahi, hori ez da gertatzen, enpresek badaukate sanzionatzeko eskumena, hori atzo bertan esan zuen Nafarroko patronaleko arduradunak, Pikerrek esan zuen, badakigu agian gaizki saltzen nahi gara, ez da hori esan nahi duguna. Esan nahi duguna da, badaudela baja asko. Baja asko, gaizotasun arruntengatik. Eta guk esaten dugu, eta zin da arazoa baja hoien, hainbeste baja egotarena. Langileena, edo baja hoiek sortzen dituen sistemarena, eta baja hoien aurrean erantzun sanitario egoki eta azkarra ematen ez duen sistema, osasun sistema publikoarena, ez? Orduan, guretzat hemen guztian dago, etengabe langileria kulpabilizatzeko estrategia bat, hemen inbertsioak ez datoz, hemen borroka sindikala asko dagolako, absentismoa dago ematen du langileena delako errua, eta bar, baina hemen funtsean dago, arazo nagusiena da, bidegabea den sistema bat, gero eta bideratzinagoa da, eta garai batez, zegoen nolabaiteko promesa bat, ere langiloi egiten zitzaiguna, gero eta hobe biziko ginela termino materialetan, gero eta konsumo gaitasun handiago izango genukela, promesa hori erori eginda, porque erori eginda 2008 ez geroztik, eta horren aurrean, aurkitzen garena da sistemaren aurpegi gordinena, eta da, batzuentzat prekaridadea dena, beste batzuentzat etekinak dira. Zer ez dezaguna astu, Euskal Herrian, enpresek etekin izugarriak izaten ari dira enpresak, eta hemen badago aberastasun nahikoa herritar guztiei bizimodu duin bat bermatzeko. Ez da problema aberastasunik ez dagola, baizik eta
horren banaketa modu bidegabe batean egiten dela. Horre, absentismoari dagokionez ere, galdera oso antzua da, baina nagian patronalarekin egoterako unean aipatzeko modua, aipatzeko kontua izan daiteke, zer da hobeagoa? Langile bat uneko produktibitatearekin bere lanpostuan, eta horrek daukan gauza guztia, baja horiek barne, ala langile egotea, baina langile bat gaixo egoten baldin bada, ez du berdin egiten lan, hori denok badakigu, gaixo gaudenean kaskarrago egiten dugu lan. Bai, jakina, baina osasunari dagokionez, lehenengo arazoa da prebentzioarena. Bai osasun publikoaren politiken bidez, baina orokorrean, iruditzen zaigu osasun sistema publikoak eta instituzioek bultzatu beharko luketela osasunaren gaineko ikuspegi preventibo bat gaur egun bultzatzen ez dena. Gaur egun medikamenduen nolabait aroan gaude eta farmazeutiken diktadurapean gaude eta hemen soluzio guztiak, arazo guztiek daukate medikamenduaren formaren soluzioa eta ez da prebentzioa egiten osasun publikoari dagokionez. Hori lehenengoa. Bigarrena, ez da prebentzioa egiten lantokian bertan. Badago prebentzio lege bat, jada 30 urte bete dituena, ezarri behar izan zutena, Espainiako estatuaren kasuan, ezarri behar izan zutena, Europak ala aginduta, ez hemen egon zelako gogoeta bat, lan osasunaren inguruan, baizik eta Europak ezarri zuelako, eta lege hori, 30 urte beranduago, ez da betetzen. Ez da betetzen. Makina guztiek izan beharko lukete sistema batzuk atrapamenduak eragozten dituztenak. Ez da euskate. Alturan ezingo liratezke eraurketak egin, egon beharko ziratezkelako babes mekanismoak ez da betetzen. Eta legeak esaten du hori betetzeko ardura dela enpresariarena. Ardura, hori esaten du legeak, eta enpresariek ez dute betetzen. Askotan aipatu dugu konparazio bat trafikoaren arazoekin. Hemen ere duela 30 urte arazo handia zegoen trafikoan, bai istripuekin eta istripu horien ondorioekin. Eta hemen hartu zenean erabaki batzuk, eragotziko zela alkoholarekin jendeak egidatzarena, eragotziko zela airbag gabe edo segurtasun ugali gabe jendea joatarena, eta horretarako kontzientziazio kanpainak egingo zirela, baina baita ere izun sistema sanzionadore bat ezarriko zela. Eta ikusi dugu, errealitatea erabat aldatu dela trafikoari dagokionez 30 urtetan. Segurtasunaren ikuspegitik lantokitan ez da aldatu, eta zergatik ez da aldatu. Eske enpresariei oso merkeagoa ateratzen zaielako ez betetzea lege hori. Horra adibidez, Portugalen ohikoa izaten da, kaleko obretan, obra bakoitzeko une oro polizia bat egotea, proposatuko zenukete hori? Guk ikuskariak areagotzea proposatu dugu, bai Nafarroan eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan egin dugu konparazio bat. Zenbat jende dagoen, zenbat polizia, trafiko polizia dagoen, zenbat izun jartzen diren, aipatu duan adibide horrekin, eta zenbat ikuskari dauden, momentu honetan dozenaka gutxi batzuk daude, nolabait enpresetara bizitak egiteko. Eske hori erabat ez nahikoa da. Guk eskatu dugu, bai Nafarroko lan osasunaren zerbitzuan, institutuan, eta baita ere osalanen, eskatu dugu ikuskarik kopurua areagotzea, eta momentuz ez dugu lertzen zergatik, baina gobernuen aldetik ez dago erantzun positiborik. Orduan, absentismoaren gaiaren atzean, zer dago? Dagoen gaietako bada, bajak esaten da areagotzen ari direla. Zein da arazoa? Arazoa da ez dela egiten prebentzioa. Ez jendartean, ez lantokietan. Eta arazoa da, behin langilek daukatenean osasun arazo bat, sistema publikoan, itxaron zerrendak direla izugarriak. Eta zergatik? Ez delako inbertitu osasun sistema publikoan. Orduan, guazen jartzera hor fokoa, eta ez langileen kulpabilizazio batean ez dutelako lan egin nahi edo horrelakoak. Hor daude ardurak. Bai gobernuak eta bai patronak badaukate ardura egin ditzatela beraien etxeko lanak. Indartu dezatela osakidetza eta osasun bidea, indartu dezatela ikuskaritza zerbitzua lan osasunaren legedia bete dadin. Bestalde, igaro dira hainbat hilabete, lanbide arteko gutxieneko soldataren aldeko aldarrikapenaren greba orokor jardunaldiaz, jakin dugu, mobilizazionek nolako ondorioak ekarri dituen eta aldarrikapena ze puntutan dagoen orain? Gure ustez bultzada handia eman diogu greba orokorraren bidez, bai borroka sindikalari oroar, baita soldaten hobekuntzarako borrokari zehazki.
Egia da, greba orokorra, arrakastatxo izan zen, 2020koa eta 2023koa baino jarraipen handiagoa izan zuen, mobilizazioak izugarriak izan ziren, 105.000 lagunetik gora egon zen eguerdiko manifestazioetan, 60.000 lagun inguru arratsaldekoetan, eta guretzat izan zen botere sindikalaren eta langile elkartasunaren mugarri bat guretzat. Ze gertatzen da? Patronala eta gobernuak horren aurrean, beraien lehenengo erreakzioa izan da, saiatzearena, denbora irabazten, eta saiatzearena, nolabait, presio horren aurrean, nolabait, presioa arintzen. Nola? Patronalaren aldetik modu nahiko baldarrean. Ze patronala jarraitzen du bere ezezkoan. Esaten du ez dela eseriko mahaian eta ez duela negoziatuko gutxieneko soldata bat. Ez EAen eta ez da ere Nafarroan. Guk esan genuen greba egunean eta gaur ere berresten dut. Beraien ezezko bakoitzak langileen posizioa indartzen du eta patronalen posizioa deslegitimatzen du. Langilek argi daukate hemen ez dugula onartuko 1.500 eurotik berako soldatarik. Eta esango dut gehiago. Greba deitu genuenetik ona sinatu diren hitzarmenetan, Euskal Herrian sinatu diren hitzarmenetan 1.500 euroak bermatu egin ditugu. Alegia, ja badago hor mugarri bat eta ja nolabait langileek ez dute onartuko, eta hori patronalak garbi izan behar du, ez dute onartuko 1.500 eurotik berako soldata bat. Momentuz, ez dugu izango akordio orokor bat, patronala eta sindikatuen artean, gutxieneko soldata, langile guztiei 1.500 gutxieneko soldata hori bermatzeko. Baina gu garbi dugu, hitzarmenez hitzarmen eremuz eremu hori lortuko dugula. Eta hor tinko jarraituko dugula borrokatzen. Eta bestalde, karril politikoan, guk ikusi dugu nola Nafarroan 3 botoengatik ez zen atera gutxieneko soldataren proposamena, gaina paradojikoa izan zen, UPN abstenitu egin zen, baina PSN eta Izquierda Ezkerrak kontra bozkatu zuten, guk aipatu diegu eta gaur ere aipatzen diet berriro ere. Guretzat harrigarria da nolatan nazionalismoa jarri daitekeen eskubide laboralen gainetik, ez? Hau da, Espainiar nazionalismoa jartzen dute eskubide laboralen gainetik, ze gure galdera da Nafarroan baldin badago eta Euskal Autonomia Erkidegoan berdin, garestiagoa baldin bada bizitza. Nolabait, Europa mailan erabiltzen diren parametroak kalkulatzeko gutxieneko soldata zein izan beharko luken, hemen ematen duten kopurua baldin bada estatuan baino altuagoa. Hemen ematen dute 1.600koa. Ze arrazoi dago hori ez bermatzeko Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan, Euskal Herrian eta Euskal Herrian oroar? Ze arrazoi dago ez bada beraien prejuizio ideologikoak edo beraien interes korporatiboak, ez? Orduan, 3 botoengatik ezen atera Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoak EAJak bere posizioa gero eta sostenga ezinagoa da. Beraiekuko egin zioten eztabaidatzeari errekimen legegilea esaten zutelako, gai honen inguruan bidea zela lanbide arteko akordioa. Baina lanbide arteko akordioa ez dago, patronalak ez duelako nahi. Baina ja greba orokorrean egunean bertan beste zerbait esan zuten, ordura arte esana ez zutena. Eta hor entzun genuen Eusko Jaurlaritzako bozeramailea esaten, beraiek bai daudela ados Eusko Jaurlaritzak eskumen hau hartzearekin. Hor ja beste aldaketa bat dago. Baina hori, Madrilen edo egosi behar dela. Madrilen egosi behar da, baina gero ikusten dugu grebatik astebetera dagola bilera bat Pradales eta Sánchezen artean, hitz egiten dituztela hainbat eskumenen inguruan, aeroportuak besteak beste, baina gai hau ez duela eramaten Pradalesek. Orduan ikusten dugu jarraitzen duela EAJak nolabaiteko, borondate falta erabatekoarekin, urratsak ematen ari da, egoerak behartuta, lehen bakarrik lanbide arteko akordioa, orain esaten du eskumenaren alde dagola, baina lehendakariak ez du lideratu beharko luken bezala eskumen horren aldarrikapena Madrilen aurrean. Guk konbentzituta gaude, goiz ala berandu, bai lanbide arteko bide horretatik, negoziazio kolektiboaren bidetik, hitzarmenez hitzarmen edo baita ere maila politikoan, konbentzituta gaude helburu hau lortu egingo dugula. Egun hauetan ere aipagai da Euskararen enplegu publikoaren legea. Nola ikusten duzue afera eta alderdiek egin dituzten proposamen ezberdinak?
Bueno, gure ustez, printzipio kontu badago, eta da, euskerak izan behar du gazteleraren estatus berdina, bai ala ez. Gure ustez, bai. Berez hori esaten zuen legeak, bai? Kontua da, lege hori inoiz ez dela bete. Ez hezkuntza sisteman, ez delako bermatu euskararen ezagutza herritar guztiei, ez da enplegu publikoaren sarbidean. Badago bigarren galdera bat. Enplegu publikoaren sarbiderako eskatu behar da berdintasuna, kapazitatea eta meritua, porque beti entzun ditugu 3 printzipio horiek, Europar legislazioan eta estatuan eta baita ere hemen beti aipatzen da. Meritua, kapazitatea eta berdintasuna. Horiek bermatu behar dira, bai edo ez? Guk uste dugu baietz. Berdintasuna bermatu behar da. Baina meritua eta kapazitatea ere bai. Eta zer da meritua eta kapazitatea? Pues depende, ze lanpostu bete behar duzun, eskatu behar zaizkio zula ezagutza jakin batzuk, eduki batzuk, eta lanpostu batean edo bestean egon, eskatu behar zaizula bai gaztelera eta bai euskera. Eta hori da meritua eta kapazitatea. Eta berdintasunez, hau da, ez duena balio da bati eskatu bai eta beste bati ez, edo baten, edo gitarrena, ez? Eske, printzipio orokorrak dira. Printzipio orokorrak dira. Eta honekin bat dator Euskal Herriko gehiengo sindikal bat. Guri harreta ditzen digu, erabiltzarena lanaren edo enpleguaren eskubidea aitzaki bezala euskararen kontra jotzeko, bereziki Komisiones Obrerasen eta PSeren aldetik. Lehenik eta behin, eske gutxiengoan zaude, hemen badago gehiengo sindikal bat, eske hemen langileen izenean hitz egin behar balin badute, bakoitzak sindikatu bakoitzak izango du iritzi bat, baina iritzi majoritario bat dago. Langileek beraien hauteskunde sindikaletan erabaki dituzten majoriak daude. Eta majoria horrek esango du Bilbon datorren maiatzaren 9 argita garbi hemen bermatu behar dela euskararen ezagutza eta bermatu behar dela meritua, kapazitatea eta berdintasuna enplegu publikoaren sarbidean. Azken kritika hori ez litzateke izango ere bai, akaso lehenesten dela sindikatu horietako afiliazioa klasearen aurretikan? Inondik ere, bez. Guk gaina guri gertatu zaigu. Guk Volkswagenen, jarriko dut adibide bat, Iruñan, bakarrik hitzarmen bat sinatu dugu. 80. hamarkadan. Hitzarmena sinatu ostean, etorri zitzaigun enpresa esanez, orain hitz egin beharko dugu, UGT eta Komisiones Obrerasek bezala, ea zenbat lapkide kontratatuko ditudan. Enpresa bezala. Ze Volkswagenen kontratatzeko UGT edo Komisiones Obrerasen karneta behar duzu. Eta guk esan genion, ez? Guk ez dugu horrela ulertzen sindikalismoa, guk ez dugu horrela funtzionatzen. Kontratatzeko enpresa pribatu batean, eta are gehiago enpresa publiko batean, ezin duzu eskatu olako gauzak egotaren afiliatuta hitzarmen bat sinatzearena edo beste gauza bat egitarena. Ezin da egon salerosketa bat, borondate politikoen salerosketa bat. Gure jarrera oso argia da, UGT Komisiones Obreras dira hain zuzen ere olako praktikak egiten dituztenak enpresetan. Guk nahi duguna da, berdintasuna, ahalmena eta meritua ezartzearena administrazio publikoaren sarbidean. Eta kapazitate eta meritua horren barruan, bai ala bai euskara bermatu beharra dago. Ezin delako onartu euskara bigarren mailako eskakizun izatearena, gazteleraren parean. Nik jakin nahiko nuke hemen egongo balitz Norvegiatik datorren mediku bat, Zamudio, Norvegiakitik etorrikotako mediku bat, bakarrik dakiena inglesa eta bakarrik dakiena norvegiera, ea hori gertatu daiteken, hau da, gaztelera jakin gabe, eta nolabait joango liratezke arreta hori jasotzera, mediku horren arreta jasotzera, nik jakin nahiko nuke hori gertatu daiteken, ezin daiteke gertatu. Ezke gaztelera derrigorrezkoa da. Salbu oso lanpostu espezializatutan inglesez moldatzen direnak unibertsitate eremuan edo goi kirolan edo lakoak, baina eske gaztelera derrigorrezkoa da. Enplegu publiko batean sartzeko, baina baita enplegu pribatu batean. Nik jakin nahiko nuke Volkswagenera edo Mercedesera joatearena norbait hitz egiten bakarrik eslobienera edo olako hizkuntza bat. Eske ez da posible, eske gaztelera derrigorrezkoa da, gaude sistema horretan, eta guk esaten duguna da, enplegu publikoaren sarbidean euskara ere derrigorrezkoa izan behar dela. Berez, hezkuntza sistemak bermatu beharko lituzkela bi hizkuntza ofizialen ezagutza, ez badu bermatzen hori dela
instituzioen ardura hori bermatu behar dela, eta gero, baldin badaude herritarrak 16 urtekin, 18 urtekin, 20 urtekin ez duten euskera menderatu, edo hezkuntza sistemak ez duelako bermatu, edo beste hezkuntza sistema batzuetatik datozelako, kanpotik datozelako, pues jarri behar dira baliabideak herritar horiek guztiak euskalduntzeko, baliabide publikoak eta errestasunak eman behar dira, baina enplegu publikoaren sarbidean bai ala bai euskera eskatu behar dago. Guzti hauekin galdituko gara, Igor Arroyo, Lab Sindikatuko koordinatzaile orokorra, eskerrik asko gurean izategatik. Mila esker zuei. Mundu apatxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larun batero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8. 1000 leiho zabalik. Zazpi dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak. 7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10:00-tik 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Informazioaren aria, naiz irratian. 2 minutu goizeko 10 gutxi izan daitezen hemen genituen, Zain eta Adi, Maialen Ferreira eta Josu Alberdi, Berria eta eldiario.eseko kazetariak, eta jakin nahi dugu, zein presio eragin dizuen elkarrizketak, horre, akaso lanbide arteko gutxieneko soldata bera aipatu dezakegu, Igor Arroyok esan berri digulako, besteak beste orain artean sinatu izan dituzten lan hitzarmen berrietan, ezarri duten hor langa hori badela 1.500 euroko oinarrizko soldatan. Zer iruditzen zaizu hori, Maialen? Egia da oso interesgarri izan dela, eta egia da justo gutxieneko soldata behintzat baita eskakizun bat, nik uste dut orokorrean, ez bakarrik euskal gizartean, baizik eta estatu osoan eskatzen den gauza bat, ez? Nik uste dut azkenen patronalak badakiela gauza askotan ezin duela atzera buelta, eta naiz eta absentismoari buruzko diskurtsoa behin eta berriro egon edo behintzat enpresari asko aipatzen dute, ez? Galera izugarriak edo galera ekonomiko izugarriak izango lituzkela 1.500 soldata, gutxieneko soldata batekin, demostratu denez hori ez da egia, ez? Eta nik uste dut azkenen, elkarrizketan esandakoekin, gauza asko esan dira, baina gauza askoekin geratzen naiz, eta bate da ere, egia dela, langileen, pertsonak, bai alde batetik ez, eukitzen dutenean horrelako istripuak eta hiltzen direnean, egia da erorketak eta atrapamendu horiek ez denean betetzen, egia da ardura enpresariena dela, eta egia da Euskal Herrian eta baita ere estatu osoan enpresari askok ez dutela horrelako oinarrizko gauzak betetzen, ez? Eta ez dela normala, aurten, fantzen urtean, 30 pertsona euren lanetan hiltzea bai Euskadin eta Euskal Herri osoan gehiago direla, izan da, eta hori nik uste dut azkenen asko normalizatu dugu, ez? Eta, azkenengo parte horrekin, ez, lanpostuetarako euskara, eta bai euskara alde batetik, eta bai gaztelera eskatzea, meritoen eta kapazitatean neurtzeko gauza oinarrizko bat da, eta naiz eta sindikatu batzuk edo alderdi batzuk horren alde ez egon, egia da, baliabide publikak ematen baldin badira eta erraztasunak ematen baldin badira euskara ikasteko langile guztiek, nik uste dut azkenen arazorik ez dela egongo, eta nik uste dut aurrerantzean ikusiko dugula geroz eta gehiago, ez? Josu, zuk zer dizu?
Bai, nik uste dut, agian nire gatu naiz Mailenek aipatu dituen 3 elementu horiekin, ez? Absentismoarena, batetik, ez, gutxieneko soldatarena, eta azkenik, pipilean dagoen eztabaida, ez, hizkuntza eskubideen auziarena, ez? Absentismoaren kontuan, ez, nik uste dut, Igor Arroiek aipatu duten elementuetako batekin geratzen naiz, ez, nolabait, batetik sistemak berak, ez, batetik enpresen prebentzio lan horretan, eta gero, esaterako kasu honetan, ez, agian osasungintza publikoak, ez, nolabait hori bideratzeko, ez, eta bajo hori bideratzeko duen karga horrek eragiten dituen auzietan, ez, oraintxe, ez, nigo goratzen naiz, ez, oraintxe bertan, hilabete hontan bertan, ez, hemen Estaños Matiena enpresako langileek, ez, bost greba egun izan dituzten, urtarrilean langile bat hiltzelako, ez, lan istripu baten ondorioz, eta azken hilabetetan istripu ugari izan dituztelako baita ere enpresan bertan, ez? Eta nik horra adierazten dut hor galdetzen dut, ez? Istripu horien ondorio sortu diren baja horiek ere absentismoan, ez, kontuan hartzen diren elementuak dira, ez, baina horiek ere langileengan jarri behar dira, ez, edo nolabait enpresaren gain jarri beharreko elementu bada, ez, eta prebentzioan huts larriak egin direnaren ondorio da, ez? Nolabait zenbateraino sistemak berak, ez duen erantzuten, eta horrek, ez, kasu honetan, ez, patronaletik langileengan, ez, jarri nahi den karga horretan, benetan sistemak berak, ez, zenbateko erantzuna duen, ez, eta bestetik, aipatu duzu, ez, 1.500 euroko soldata, gutxieneko soldaren auzian, bai, da nik uste dut gizartearen, ez, euskal gizartean txertatu den elementu badela, ez, eta nik uste dut baduela, ez, gehiengo sozial baten babesa, aldarrikapen horrek, eta ikusi dela, eta segurazki naiz eta patronalak, eta esku hartu nahi ez, mailan eseri nahi ez, eta erakundetatik ere behar besteko erantzunek oraindik eman ez den arren, nik uste dut gizartean txertatua den elementua den heinean, sindikatuek badutela indar hori hemendikan aurrera ere, aipatu duen bezala, hemendik aurrera ateratzen diren eta sinatzen diren hitzarmenetan, elementu hori behintzat hor egon dadila, ez, eta presio hori agerikoa da, eta baduelako oinarri bat, ez, oinarri sozial bat atzean, ezta. Eta bukatzeko, hori aipatutakoa, ez, hizkuntza eskakizunen auzian, nik uste dut Igor Arroiok esan duenaren bidetik, hemen helburua pare jartzea. Horixe da eskatzen dena, ez, eta inork ez du ulertzen administrazio publikoan gaztelera kontrolatzen ez duen langileak izatea, ez, zergatik onartu behar dugu euskaldunok, ez, gure administrazio publikoan euskaraz hartatzeko, ez, eta euskaraz zerbitzua jasotzeko eskubiderik ez izate hori, ezta. Gurera batu zaigu baita ere Iker Bizkarbuenaga gara eta naizeko kazetari egunon. Egunon, bai. Zuri ere galdetu beharra dizut, ea zein presiora egin dizun elkarrizketak, aipatu badidazu, adi izan zerela elkarrizketan zuten. Bai, Josuk eta Mailenek aipatu dituzte batzuk nabarmenenak, eta nik ez zuzen ere nabarmenduko nuke gai asko izan direla mai gainean jarri direnak, askotarikoak baita ere, eta horrek agerian uzten duela sindikatuek eta kasu honetan klase sindikatu batek, kasu honetan, ze garrantzi daukaten eragile politiko eta sozial gisa. Lan esparrotik haragoko hainbat gai erreparatu diezu eta horrek erakusten du, esparru horietan ere bai sindikalgintzak gaur egun daukan pisua eta egitekoa, ez. Nik adibidez eta horrenduko nuke etxebizteren esparruan edo gaian izan duen erantzuna, eta gai horretan labek hartuko duen jarrera, mendik aurrera nik uste dut nabarmentzeko gauza dela, eta baita ere, eta ez errepikatzearren, gai asko diela gaur egun, atentzioa ditzen dutenak, eta mai gainean daudenak, enplegu publikoaren legea, soldata minimoarena, etxebizitzarena, eta agian hor beharko litzatekena da hori guztiak alikatuko dukeen estrategia komun bate ezartzea. Alde batetik sindikatuak hor lan eskerga egiten ari dira, nik uste dut hori guztiak ikusita eta gizarte mailan ze pisu daukaten ikusita, agian aurrera begirako estrategia komun bat erdietzi beharko litzatekeela, sindikatuak, beste eragileak, eskerreko alderdiek, eta horre, orain purian dauden gai horiek eta oraindik eskuratu gabe dauden eskubide horiei benetan indartsu heltzeko, ez. Goizeko 10:05 gutxi eta aipatu beharra dugu baita ere, gaur espero gabeko lerroburu bat izan dena. Gaur El País egunkari hartzen baldin baduzue, bertan albisten da, Elon Muskek OpenAI enpresarekin duen epaiketa dirua eskatzen dio
Muskek OpenAI-iri, baina atentzioa deitu dena da, bere atzoko deklarazioan esan zuela, inteligentzia artifizialak guztiak algaituela akatu. Horren bueltan edo horrengatikan gertu ere hitz egin genezake adimen artifizialak esparru militarrean duen eraginaz, aipatutako OpenAI bera edota bestelako enpresa batzuk edota Palantir bera ere bai. Guzti honetaz hitz egiteko gurekin dugu naiz irratian Ibai Azparren Gara eta Naizeko kazetaria. Eguna on zuri ere. Egunon bi. Horre, aipatu genezake, horre idatzi zenun, berriki erreportei bat aipatzen zela Trumpik OpenAI eta etikaren amaiera adimen artifizial militarraren bueltan. Horra hasteko jakin nahiko genuke, nortzuk dira adimen artifizialaren esparruan boterea dutenak hor. Argazkian ikusten ditugunak badira bi pertsona, hor beraiek dira, hor manejatzen dutenak esparru hau. Bueno, adimena artifizialaren eremuan hiru izen handi daude Silicon Valleyn. Bat da Sam Altman, OpenAIko burua, ChatGPTren atzean dagoen enpresa, eta politikoki Trumpen gana mugitu dena, eta Elon Musken laguna izan zela, baina orain zuk aipatu duzun bezala, epaiketa batean daude, OpenAI Musken diruarekin sortu zelako. Eta gero daukagu Daria Modei, Anthropiceko burua, Claude Chataren enpresa, OpenAIko lehen langiletako bat ere izan zen, eta 2021 batean utzi zuen enpresa, Daniela Arrebarekin eta beste 5 ikertzailerekin batera, Altmanek ondorioak kontuan hartu gabe bere adimen artifizialaren aktualizazioak bizkortzen zituela sinetsita. Eta gero ere famatuena, Elon Musk dago bere enpresa propioarekin, XAI, Pentagonoarekin ere negozioak izan dituena, baina aipatu beharra dago fokuetan agertzen ez den figura garrantzitsuena Peter Thiel dela, ez? PayPalen sortzaileetako bat izan zen Elon Muskekin batera, Facebooken lehen inbertitzailea, Palantirren sortzailea eta G-Day zen presidente ordearen aholkulari eta eren mezenaz, ez? Eren bere karrera finantzatu duelako. Horre, justu gaitza denboraz, baina galdetu beharra dizut, hemen erreportai hauetan aipatzen dena da besteak beste, Pentagonoaren bueltako kontratu horietan erreleboa izan dela enpresen artean, baina hauek Pentagonoari bezalako instituzio bati arlo militarrean horre etika militarra bera ere aipatzen dela lan hauetan, adimen artifizialak zer egin dezake halako esparru batean, zer erabakitzen du, nola egin estrategia, norrakatu behar den, norrez? Bai, zer saltzen duten ulertzeko, Thielen ideia nagusi ulertu behar da, ez? Berarentzat, 50 urte, daramatzagun motelegi joaten, mundu materialeko azken mugarri nagusiak bomba atomikoa eta gizakia ilargira iristea izan ziren, baina baiten eta apen munduan konputazioan ordea azelerazioa esponentziala izan da, ez? Zergatik alde hau, Thielen arabera demokraziaren erruagatik, ez? Burokraziak eta kontrol demokratikoek garapena geldiarazten dute, eta arentzat demokrazia eta kapitalismoa gero eta batera ezinagoak dira, eta berak noski kapitalismoa aukeratu du, ez? Filosofia horren itzulpen teknologikoa da Palantir. Hau da, ez du dronerik edo misilik fabrikatzen, eta saltzen duena da datuen analizirako software bat, ez? Eta funtsan, bi produktu izar ditu, ez? Lehenengoa da Gotham, Batmanen hiriaren omenez, eta erabile militarreko eta inteligentziarako diseinatuta dago, hau da, satelite, drone, radar, sentsor eta inteligentzia registroen datuak integratzen ditu, eta helburuak denbora realean identifikatzeko gurutzatzen ditu, ez? Bigarren produktua da Foundry, eta hau da erabilia zibilarako, ez? Gobernuak, ospitaleak, agentziak, baita enpresa handiak ere, adibidez Heineken, Airbus, Ferrari, BBVA, Panasonic dira bere bezeroak, eta gauza bera egiten du, baina logistikari egiten, ez? Eta bere kontratuek bere gauz hitz egiten dute, ez? 2025ko uztaila, $10.000 milioi akordio bat sinatu zuen armada estatu batuarrarekin, 10 urterako, 1.000 milioiko kontratua ere du segurtasun nazionalarekin, 385
milioiko beste bat meiben sistemarentzat, beste 300 milioi nekazaritza sailarekin, eta Espainiako Defentsa Ministerioak ere 6 milioi euroren truke kontratatu zituen duela 2 urte. Sentitzen dut, Ibai, denbora gainera etorri zaigu, baina izango dugu aukera bestelako batean honi buruz hitz egiten jarraitzeko, adimen artifiziala, esparru militarra eta kontrol sozialaren gainean, sekulakoak egin ditzakela irakurri dezakegulako zure erreportaietan. Eskerrik asko, Ibai, gurean izateatik. Oso gehi esker zuei. Eta eskerrak baita ere, Iker Bizkarguenaga, Maialen Ferreira eta Josu Alberdi, nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, jo. Goizeko 10 dira, Bizkaiko Foru Aldundiak itsasadarraren azpiko, ibai azpiko tunelaren obrak esleitu ostean, Sufluviala ez plataformak salatu du, hau eta proiektuak gelditzea ere eskatu, judizializatua baitago eta mobilizazio gehiago iragarri dituzte. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pelle, egunon entzuleok, bai plataformak Bizkaiko Foru Aldundiaren arduragabekeria salatu du, Lamiako eta Portugalete arteko pasabidearen proiektuarekin aurrera jarraitu izanagatik. Pauso berri hori eman izanagatik. Izan ere, prozesu judizial betean dago eta zehaztu dutenez, milioi askoko kalte ordainak hartu beharko lituzkete euren gain auzitegietan geldiarazten badute. Duela gutxi, 100 gora zientzialarik manifestu bat sinatu zuten klimaldaketan duten inpaktu negatiboaz ohartarazteko. Foru erakundeak asteazken honetan esleitu zituen hain zuzen, azpiegitura honen obren lehen biloteak, lehenengoa Leioako Artatza parkea usteari dagokiona, 123 milioirengatik esleitu zaio Ferrovial buru duen aldi baterako enpresa elkarte bati, eta bigarrena tunela eskuinaldetik zulatzeari dagokiona Nortunel, Geotunel eta Tunelan enpresen aldi baterako enpresa elkarteari. 154 milioi euroren truke. Hain kaltegarria den obra hau eraikitzeko urrats berri honen aurrean, Sufluviala ez plataformak mobilizazio gehiago iragarri ditu. Lehenengoa datorren asteartean izango da arratsaldeko 6etan Aldundiaren aurrean egingo den kontzentrazio zaratatsuarekin, eta bestalde uztailaren 4 eta 5 Artatza parkean kanpaldi bat egingo dutela iragarri dute, ibai azpiko eremu hori defendatzeko erabakitasuna erakusteko. Eta bestalde ekonomia datuak ere ekarri behar ditugu, hain zuzen ere BBVaren datuak, barkatu arazo bate izan dugu BBVaren datuak ostean eskainiko dizkizuegu, eta beraz informazio praktikoarekin goaz, aipatuko dugu ohiko autopilaketak amaitu direla dagoeneko Bilbo inguruetan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon goizonetan trafiko mardula genuen, eta dagoeneko esan bezala amaitu eginda, eta bestalde gaurko eguraldiaren informazioarekin goaz, Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Ostegun honetan eta beste egun batez jarraian eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Goizpartean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, hodeiak beti ere ugariagoak izango dira lurraldearen ekialdean, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian, eta bertan oraindik euri zaparradaren bat edo beste izango da, ekaitz kutsukoak izatea baztertu gabe. Ondoren eguerdi aldera giroa lasaitu egingo da lurralde osoan, baina arratsaldean hodeiak ugarituko dira eta berriro ere ekaitzetara joko du. Zaparradak han-hemenka emango dira eta lurralde osotik sakabanatuko dira, tarteka ekaitza joko du, baina beti ere aukerarik handiena ekaitz hauek lertzeko Pirineoetan izango da. Hala ere atzokoekin alderatuz eta ekaitzak ez dira hainbesterainokoak izango. Haizeak egotik eta bizi xamar joko dugunaren lehen zatian, bigarrenean iparraldekoa nagusituko da, temperatura minimoek gora egingo dute, 11 eta 16 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 20 eta 24 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak kostaldean emango dira, altuenak aldiz, herriberan. Bagoizeko orain artean aipatu beharrekoak, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi berarte. Eta gure partez besterik ez, joateko tenore aldu zaigu eta adibili, biharkoan asteburu giroan izango garelako naiz irratian, baina orain bigarren kafeako kideak ere izango ditugu. Inigo Asensio eta Goiuri Zeitza, egunon? Kaixo, gaur bakarrik nago. Ara, jakin nahi dugu, nolako kontuak aipatuko dituzuen gaurkoan, Goiuri? Kontu asko izango ditugu, Dorleta Kortazar eta Maili Zubeldia kontalariekin hitz egingo dugu, oraintxe egin den Festikont, jaialdia nola joan den kontatuko digute, 13. edizioa izan da aurtengoa, eta hortxe ipuin asko, kontu asko eta hitz asko izan dituzte, beraz, zer kontatzen duten. Badakigu, ipuin asko elkarbanatzen direla baita ere bizilagunak proiektuan, eta
Begoña Urdanpileta eta Xabier Almandoz etorriko dira, urtengo topaketei buruz hitz egitera, mahai baten bueltan, gauza asko kontatu daitezkelako. Eta Saharar errefuxiatuak kanpalekutako proiektu bat ezagutuko dugu, por nosotras izenekoa. Zerikusia daukana, kanon estetikoez, presioaz, eta oso interesgarria baita ere. Dia egongo beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta gure partetik, besterik ez, esan beharrekoak esan da, bagoaz, ondo izan, aio! Naiz irratia.